Arratsaldeon ikusle guzieri hemen gira irisarriko trinketuntan eta nerondoan dut Xan Parasu arratsaldeon Xan. Arratsaldeon beina eta arratsaldeon deneri. Hala, eta ikusiko ditugu beraz Euskal Herriko Txapelketaren gondu bi finalak ikusiko ditugu. Lehenik arteko mailan hasiko gira Xan norkonen dugu. Ebe alde batetik iko dira Baigorriarrak, nahi dut, eta Matxin Etxeberri eta Jokin Bidegen Alfaro eta Berdez lekukoak hori naurka, irisartarrak beraz, eta irisarrin kondua iko direnak. Eneko Etxeber zaintzinetik eta Xan Bidar. Erraiten zinuen, bai, lekukoa dela Eneko Etxeber eta gatz pixka bat emaiteko. Erranen dut ere, bere urte betetzea dela egun, beraz, 18 urte ospatzen ditu egun. Adin edera. Hala, adin edera, aspaldian pastatua ditugu. Bai, maloroski bai. Hala, beraz ikusiko ditugu gazte horiek zetrenputan ditugun. Hala, dira, minuta hasi dira, beren ez zuen gauza hondik hutsekin zen, eta bosgarren txantxoa orain da. Eta erran behar da, ebe atik ez dira irisartarrak aintzinen hasi izan. Ez, deia janik kusi dugu Matxinek sartu ditu bisake, eta bi aldiz Xan Bidartek ere, azken jokaldi hortan bezala, bi pilota arrautu nahian, eta ezker igurri ditu gainean, eta huts askia handia, beraren zat, zeuri. Egan behar dugu ere gauzak puntuan emaiteko denbora ahunta aldekoa dugula, nahiz eta pixkat goizuntan ahengura giren, zenta hezedura bazen, egan denbora goxatu baita, baina txaldeuntan ez da holakorik eta iduriz baldintzak ahunta hoberan dira. Bai, eta goizuntan bigarren partidako bideziki eta pareta bustia zen, ez eta sun handia bazen goizuntan. Bon, itxura seurik Frango Poliki sukatu da, eta agian eta baldintza hoberenetan hartzen alko dira gure pilotariak atxaldeuntan. Bai, duriz, bortak ere airestatu zituzten partidak aintzin bizkat airestatzeko, eta duriz honegin du, zenta bortak etxituzte, eta egeran pareta horretan ezidura ikusten ginuena, ez dugu ikusten, eta Frango hoberinan dira. Hala, eta beraz, irisartarrak ditugu botea hartu dute azkenean, lehen puntua egin baitute, bat eta bostetan baitutugu ikusten duzen bezala emaitzan. Eta Enekok hutsekin duena bere airea, eta berriz botea hartuko dute Baigorriarrak segiko pilotariek beraz. Bai, ikusten dugu mementoan Baigorriarrak bizkiuntza sartiak partida hortan. Eta alderantziz behar bat, tentsione pixkatekin ikusten ditugu eta irisartarrak, final handi bat jokatzea etxean ez da beti hain erresa, eta zen da, tentsio pixkat, hangian aizan ez bezala libratuko dira. Astapenetik entzun dugu, bene izenak erran dituztelarik, irisartarrak publikoa hor dutela, eta zinez, zukraiten ziren bezala behar presio pixkat badute etxean hartzeko, publikoaren zina, finala bat beti berezia da. Eta hala, ikusiko emeki, benen egeran Baigorriarrak aintzian joan dira hor 6 eta bat irazten baitute. 6 eta 2. Bigarren txantxoa egin dute. Oantxetan Enekok untxarrotu du pilota eder bat, eta tresatu du trinketa, tanto hon bat egin du gileko zukon. Eta behatuko da, beraz, botatzerat zuen irudietan beraz Eneko Etxeberz. Bigarren botaren zat, esko Eneko paretaikin. Baina eramaiten Baigorriarrak, pilota edera Xan Bidarren zat, taula luze bat gibeluntarat, Baigorriarrak usten itzulitzerat, berriz pilota edera Xanen zat, hain zinean atakatzen du. Biaren gibelekoen arteko lehiakoren dute hor. Sartzen hor airetik Matxin Etxeberri. Denek ere gutio da aski erden uzten pilota horiek. Pilota edera Eneko Etxeberz aintzineko sale hortarat nahasten jokoa. Aliuntan untxasko tiratzen. Untxasko tiratzen eta jendek ere preziatzen ala bainan.
pundu eder hori untsak hausitu duena enekok. Bai, bere bi pilota eta jukan ditu, lehena botatu du biziki untsa azkar lentxarera, eta bigarrenean izkimotza lortu du, eta gaineat eta pik eginez ezkerreko paetan, jokaldi biziki edera nekonganik. Hala, biadura emekean ikusi duzue gestu eder hori egin duena enikok. Eta baigurriarrak berri zeldu partidarat, hiru txantxotan baitira, hiru eta 6 momentuan. Karri untsa bildu sake hori eta Jokinek gainetik errestasuna baditu. Hor ere apuño biziki eder bat botatu du, biziki azkar biharren txarerat eta abiadura horrekin ezin izan du eta ikarri enekok. Eta 7. pundua beraz baigurriko ekiparentzat, Matxin Etxeberri eta Jokin Vidgen Alfaro. Matxinekin ikusten duzuena hor irudietan, joanen dela botatzerat berriz. 7 eta 3 finala untan beraz. Matxine, sakari biziki ona, horre sake biziki ona indu eskoineko paetatik. Ezin izan du ikarri Xanek. Eta bote berri bat, 3 nahi duriz sartzen duena. 8 punduetarik, 3 deia sartuak botez. Matxin Etxeberrirentzat. Behar da, gaztexago direla baigurriarrak urte bat gutiago hori da, Xan? Hori da, urte bat gutio, gero ikusten dira, baute deia nitz ofizio. Egia, eta beste esake bat oino Matxinentzat, Matxin ere azken tabola dauntan ikusi dugu hartzen eta helduekin ere, gaitasuna handiko pilotaria da, eta Jokin ere zinez bat ditu kapazitete handiak eta ondoko urtetan ikusiko dugun pare bat da hori. Hala, egan behar da, eri frangoa isi irabazti duztena bat bestiak bi ekipek beren partidak orai arte. Beraz, pentsatzekoa zen, astapenetik finalera turbiluko zirela bederen bi ekipak, hor ditugu orain lehian. Ikusiko egun beraz ezra izanen da. Hor ere, untsa Jokinek eman duena pilota hoi eneko Etxeberzen gainerat, baina Mario Aski ez duena ereman ahal izan, eta pundu berrite bat izanen da, eta dia 10. pundua, Xan. Bai, eta dominatzele, astapen untan baigorriarrak, argon zentratuak ikusten ditugu, beren jokoa menperatzen, ba Makinek eta Jokinek. Joko badakin hasten ere, oai arte eskuineko paretaikin jo egin balimazuen Makinek bere botea, aldiuntan sarerat eman du salua eneko Etxeberzen gainerat, eta Maioski ez duen eman ahal izan. Eta horrek egan nahi du, deia 11. pundua dela, eta horieta ikasik erdiak bost eman ditugu botearekin Makinek. Aniz da. Berzibeten botatzerat, aliuntan luze egibeluntarat, eta ezin du ere man aliuntan ere Xan Bidartek. Matxin, batean eskuintzakatzen, bestian eta ezker, ondokoan eta gileko sareat, leku guziak milatzen ditu, eta leku guzietan erreusita atxemaiten du ondokoan. Abiadura haundia emaiten du bere botean, egeran, bai eskuineko paretatik, ostean zireko sarean, oai gibelean ere. Abiadura gauza bat da, gero eta prezizionean ere frango zorrotza da Matxin. Hore botetzara, Xanentzat, behan deuntan remaitu da aldun bezala. Eta edera biztan dena ondokoa, eta untsa baliatu duena. Nahi izan du pilota zaila zuen enekok, nahi izan du sobera bortxatu, nahikoa zin eta ekartzea pilota hori, kriston abiadura ikin aldu zen, ez zuen bortxatu behar. Baigorriarrak untsa hasten finala juntan, hasteko? Jaunta jabe, garbiki. Sobera pundurik ikusi gabe gerran, frango erreski joiten dute, deia 10 bat punduen deskartain izan. Aliuntan pilota edera du eneko Etxeberzek. Aliuntan untsa baliatu da, ezkerreko sare hortarat, zangoetarat jo eginez. Eta aliuntan Matxinek ezin du eman. Eneko ere gai da, pilota edera dilaik. Beso samina du, eta mina handia iten aldo, gai da gileko zuko bat ere maiteko eta pilota. Eta hor, bizikontza jokatu du, eta ondoko pilota jakin izan du, eta lehertzen ezkerreko aldean, hor, lehen txaria buruz. Batean luze, bestian labur, bizikontza jokatu du.
Enikok bere laugarren botarentzat. Gibel eta girendako berriz entzino jarat, ezkerra. Oso, ongi, Eneko. Ezkerra zikarri untxamu moztu du pilota hori, tipirat. Konfientzia eman dakote holako puntu batzuek, bizton dena. Ikusten dugu, gileko sarea buruz sakatzen ari, ez dakit eta soluzioa hoberena den eta Enekorentzat. Usiz, ez da zue restazioneikin ere maiten duen eta airetik eta jokinek. Abiatzen da, Erisartara berriz botatzera eta lehuntan luze giberuntarat ezkerreko alderat, ere maitez, ez du ere maiten. Eta bere lehen botea izanen da Enekorentzat. Kortzeko moldean zin, makinek hori, gileko paretarat joan da, zuzena pilota, bai. Untsa ateratu zakon, baina ezin du ere man. Bai. Eta Erisartarak heldu berriz partida ostean 10 punduen deskarta balima zen, kipitzen ari dira. Zazpietan da 6 eta 13 beti baigorriak, aintzin jamestan dena. Zabera, ustean pastu da, baina lehuntan berriz ginen dako bakatu. Xan bidarek ez duena untsa baliatzen pilota erdian ustean, ez du bekeago egiten jokinek. Lehuntan lortzen dute taula hau. Gutxi nina zuen esanek pilota bai, eta Eneko defentsan alduen bezala, biren ezkeraz, ez, neke da. Eta matxini uste malima diote olako pilota ega, arek ez du barkatzen. Eta baigorriak berriz botean, iparaldeko finala hontan, artekoetan. Abiatuko da berriz botatzera, eta beraz, Martin Etxeverri eskuineko paretaikin txasko botatu hau ere. Xake Xamina. Eta bai, Xamina baino gehiago, txantxua, zazpigarren txantxua egiten duena boteaz Martin Etxeverrik txasko botatzen, mementoan hasteko. Mementoan, frango, joko motza, ez dugu pundu atakaturik ikusten, eta... Bai, xaketik mina hundi egiten du Makinek. Oin hori beste xake biziki hona. Eta txantxoa liuntan ere, 16 garrena, ari eskapatzen baigurriarrak. Bai. 16 eta 6. Abiadura eta kokapena, xake hortan. Menton ez dute demoraririk galde egiten Erisartarrak, nahiz eta behar utketen zerbaiten beharra hor. Oin zoin nuntza sakatzen duen. Musika berean segitzen dute zaharra segiko pilotariek, eta bederatzi garen botea deia sartzen duena, 17 txantioz hainiz da. Beti erten da, eta sakari baten dako importanta dela jokatzea zure trinketean. Kanpotiarra izenike. Untsako matzen da. Bai. Karri untsa moldatzen da matxina isagiko trinketean. Untan luze izanen da, nekeziak esanen zabien untsa ere maiten du. Esan garbiki. Etzen urguna, sartzeaz. Esertarrak defentsan, pilota edera oino matinentzan bai. Urgun eta xanek, altzuen bezala. Baina ez da aski izan eta ezkerreko gaineko aldea onkitu du. Horrek egan nahi du, estaldi batez oino berriz baigurriaren izanen dela puntu hau. Esertarrak mementoan ez dugu ikusten nola ateratzen aliren ze puntarik, zenta untsa menperatzen dute partida hau eta usu defentsan agertzen dira Esertarrak. Eta aldi guziz matxin txartzen dela itxaketik, mina hundi egiten du. Eta honokoan pilota ederretik ere mina izigarria egiten dute, biek, izanik Matxin edo Jokinek. Hala, xan, entxareat zoin untsa defentsana, Matxin. Asko Matxin oino, urgun egortzen duena Erisartara. Eta entzin orten untsa presen dena beti. Pilota edera orain Jokinentzat. Taula luze bat. Xan gibelkatu beharko, badulekua. Numitan heltzen da.
Jokoa beti gogortzen Matinek, nahiz eta pilota edera ateratzen dako Xani. Pilota edera Jokirentzat, Za luze, Jokin, jo bizki edera. defentsan txan, alduen bezala, bai heltzen da. Gainetik hartzen du aldiuntan. Pilota oinu hartu duena hor. Urrun, Ixartarrak beti defentsan. Beti defentsan. Baina aldiuntan amor eman dute. Bai, Aldi bat gehiago amor eman dute. bai, dominazioa garbia da. Murua untxa menperatzen dute baigurriarrek. Ba. Eta mementoan hasteko alde batetara joiten da bakarrik partida hau. Bai, nausiri da arlo guzietan, basaketik eta jokoan ere, Eta 19etan gira San Janik partidaren erdua jokatua dute. Bai, Eta untxa jokatua baigurriarrek. Bai, astapen gaitzain dute. Guantxetan eta pausua hartzen dute. Bai, demora pausaldi bat, enostuko untxa dina ditakena irisartarentzat. Bai, agian soluzionen bila joan behar dira, eta oaiko manerian agon dominatia dira, eta jokoa behar dute aldatu behar ba, Hala, bai saketik, gero sakatzeko ere behar tanto egin, hori betiko da. Eta jokoan ere, ez dutu, Xanek ere ez du kausitzen oino eta taulatzia askeuntza. Behar ba, jokoa tinkatuz bezala eta soluzio batzuk eta atxeman entuzte, gizartarek begitxartzeko partidoktan. Hale, ikusiko zer motivaziorekin atera diren denbora liuntarik irisartarrak. Eta nartean, baigurriarrak ditugu bote luze batekin oino, bortitza, eta hamargarren botea sartzen duena Matin Etxeberrik. Partidaren erdia dira, botez egin du, hogoi eta 6etan gira. Marsake hogoietan aniz da. Sobera da isartarentzat. Jendeak ere, alainan isartara hainez baitugu isago trinketuntan eta epel dira. Nahi lukete piskat berotu, binan beren ekipak ez dakotea aukerarik emaiten mementon hasteko. Peldia ez dakit, utza sartzen ari, hori segur. Zei bai. Botetzara untsasko eraman duena oraino aldi bat gehiago Matin Etxeberrik. Eta hamikagarrena sartzen duena. Eta emaitza orokorrean hogoita batetan dira. Emekian ikusiko du abiadura emekian, bote hau. Abiadura ederarekin, botetzara hor Xan Bidarentzat. Ateratzea behinan pumpetik berriz sartu dako sarerat. Eta berriziak eona. Eta bat uzten dugu, beste bat hartzen du, lero, ama bigarrena, hogoita bigarren pundua. Bai, partida eskapatzen ari zaiote, eta isertarek. Ez dute soluzionik atxe maiten. Leguzietan emaiten ditu. Kinek ere untxa, taularen gainerat emaiten. Xan Bidar defentsan, ezkerreko murpea unkituz, horre gibilen izanen da, aldoen bezala. Untxa, ez du irrausitiko gen, Xanek. Eneko untxa, jo biziki hona. Aliuntan ere beretako izanen da. Ez erdiuntan usten du, ez du untxa baliatzen. Oh la la la. Oh la la. Badute mehezimendu alerea. Puntu hortan bederen irisartarek. Bai, borrokatu da Eneko. Eneko jona, agendura enekean ikusiko duzu, beraz, nola, butatu duen bere burua. Eneko Etxeberzek pilota horren sekaio iteko, nahiz eta Xilon joan den. Xilon den da, eta Matinen pilota erreusita handiaikin, eta kasik tantoa zela iberaren zat, ebe mirako hilu txipi bat egin du Enekok. Eta bere buria botatuz, eta ere mandu pilota ikarri zailat, eta tanto egin. Botea, binan labur izanen da Eneko Etxeberzen zat. Ez du asmatzen, Xakian. Honukon txur, Enekok. Enekorentzat aldiuntan ere, ezkerra txikitzen du pilota luze batekin, Jokinek ezkerra zalduen bezala.
Bi xartarrak hor dira, pilotatzara eskuineko pareta belinazkoarekin xanentzat. Zer gaiten du epaileak, ez du deus gaiten. Segi, ai. Jokinek utzia bezala zuen tantoa, eta Juliek eta ona eman du. Ze pilota emaiten duena oinu Matxinek. Pilota zaila, Xanek erekarri. Beste bat emain, txubera izanen da, itzulian karreatzen ahalko du Xanek. Untsa Xan! Eta antiuntan lortzen du Kausitzea sare hoi, bazuen dute bat txikatzen zuela sare hoi, eta liuntan lortu du. Behar hartuzte, olako pondu gogor batzuk eta partida hortan sartzeko. Zenta honokoan ez ditugu ikusi eta irisartarrak berena emaiten. Ez. Hala. Hor giren finala erdian eta final erdia ikusi dugularik egeran beste mail bat erakutsi zuten egun ez dugunan ikusten hasteko mementoan. Eta behar bada binen hastapenetik hartu dituzte lepotik baigurriarek eta mementoan... Eta ez du lortzen saketik eneko. Ea Xan, pilota edera, taula. Hore, usten du enekok pilota. Pilota edera du Xanek zer eginen du. Sobera labu gaida. Kasu, isotarek. Enekok luzea, airetik hartuz. Xanek untsa segitu betik itzikatzen lehen txaria, baina hor da Matxin. Eneko keinu egiten du. Ez, kasu Xan. Ez, haututxarra indu, eskuin botatu du, sobera motel. Ez dakit haututxarra zenez, hasteko ez da eskertua izan, siloa onketu du, baina ateratu dako pilota hoi. Heme ataka frankoa ez bali mauzu egiten, Matxin zangokari ikarria da, da Matxinek punitzen du, Motela zen bere ataka, Xan, hori da? Sobera. Sobera motela zen. Eta baigurriarrak beti botian ditugu, beraz, hogeita hirugarren puntuaren zat, hogeita hiru, eta sortzi uste dut, emaitza zuen panteretan ikusten duzue, hogeita hiru eta sortzi beraz. Laburra isake hori. Xanek ekartzen. Xan bidar berriz eta taulan gainean, motela airea hori. Ez duen sobera untsa baliatzen Jokinek. Niuntan taularen gainean da eta Xan gibera egin beharko da. Untsa Xan. Atxin hortzen. Ez zeneko... Hortzen, Matxino ino, pilota garnitzeko. Joagin zuen eskuinekoa baina Marinuski magren azpira joan dako enekuri pilota hoi. Ez da bere eguna, iduriz, mementoan hasteko, enekuri ez du bere gako ateratzen partida huntan. Betziko gauza, dinamika txarrian zielaik. Denak zure kontratuzu. Denak zure kontra. Eta baigurriara berriz abiatzen botatzera, hogeita lau eta sortzi gira emaitza frango gora. Gehiago dena, bote bat gehiago, hirugarrena sartzen duena Matxinek. Eta puntuak emeki joiten, eta baigurriara beti aintzineatari. Emeki ez dakit edo sobera fite, behar ba, alde batetik. Bai. Hautsia bezala ikusten dugu partida hori. Sentsu bakar bat du partida honek hasteko. Ez dugu ikusten nola itzultzen aluketen. Ez horre bote berri bat, 14garrena, hogeita 6 puntu 14 bote. Karo egiten du, Xan bidarentzat, ikusi dugu ere irudian, hor buhaka ari zera. Ez daki nunden artera bidea. Eta gaida denetan sakatzeko Matxin, Matxin... Ikusten du sakatzele ikarria dela. Hore, giberoko sare untara eta ateratzen alduen bezala Xanek.
Eneko kartzen bere gain, baina ez du Ze joa, berezirik egiten. Jokin untxa. Jokin ere ez dugu eskia ipatzen behar ba, Jokinek ez du usbat egiten. Eta untxatik gatzen du jokoa, izan da horrez, holala. Are errezita pixkategi, behingoan. Itzul bat izanen denez, Ixartarentzat partida huren itzularazteko. Hala, guai behartu. Balukete zerbaiten beharra, bederatzi txantxotan baitira bakarrik. Eta hor Enekok behar luke, ardura pixkat hartu behar partida horretan. Eta bere sakiari esker ere gaida, nor nahi miniteko. Honukoan ere ez bali madu asmatu mehura da, sakari bat jatzatzen alda, noiz nahi. Eta behar du sinetxi, lehenbiziko gauza hori da. Hori hor bat, sake hona. Hau ez tegizki. Bigarrena sortzen duena Enekok. Eta lehen hamarkada hausten dute beraz Irisartarrek 10 eta 26. Hala, gako bat izaiten alda hor. Gako handi bat. Konfientziaren dako deia hainiz laguntzen du. Bistan da gibelekoaren ere puntuak egeski egiten direla gora pausatzen da. Demora lihuntan. Baina mementoan hasteko urrun dira Irisartarrak. Hala, ebetzen da Eneko etxebez botatzera taldeuntan luze gibeluntarat. Airetik erreski, eta zoinuntza Jokin. Txasko, lehen txareat eman duena pumpasare, eta Enekok ezin duena atera. Jokini ez bali madio zukentzen airetik, biziki erreski ekartzen ditu sakeak. Eta baigorriarek berez hartuko dute pundua. Gireko xaretik, pumpasarea hori buruz, bikarri untza bildu dosake hori Jokinek. Eko gintuen piskat lagundu partidaren ektazuan entzat bederan Irisartar horiek, baina momentuan hasteko lastuzko su bat izan da bakarrik bipundu horiek izan dira. Taula hon bat txanek. Aliuntan piruta edera, Eneko etxe berza. Entzin hortarat, minan hortzen defentsan matin. Esan bidarrek taula luze bat, untxara maiten Jokinek piruta hoi. Eta Eneko etxe berzek ez hainuntza baliatzen pilota hoi, egin usten. Hau dinkatzen du gehiago ezker. Kasu pareta asan, untxa pilota edera ukaren du Makineko iraino, Gibel untarat. Zoinuntza hautu dina Makinek, eta pumpasare. Eta ezin du ere man, San Bidarrek pilota hoi. Beraz, libat gehiago gorri izanen da pundu hau. 28 garen alikotz, 28 eta 10. Hala, biadura enekean ikusten duzu, beraz, sartu dela Gibeleko sare untarat pumpasare. Eta San Bidarrek ez zinuela gauza handirik egiten da. Eta abiatzen da berriz botatzerat, Makin Etxeberri. Nuntza sartia zen Eneko, behar zuen sartu. Ez du lortu ekartzea, hori behar du lagundu bere laguna. Sakea ekartzen. Aintzin batek albadu eta ikusten dira zaitasunean dela bere gibilekoa sakea ekartzean. Behar du ateatu bere lekutik laguntzeko. Eta berriz gileko sarean eta sartzen du beste sakeat eta Makinek. Eta azken hamarkadan sartuko dira beraz baigurriarrak. Naizte ikusten ditugu hor Irisartarrak pixkat ez dakite gehiago zer egin, zen moldeta ikarasi behar den arrenguratzeko baigurriar horiek. Eta 30 eta 10 dira, beraz 20 punduren eskarta. Eta deia 16 pundu sartua botez berian. Zere sake hona berriz. Horala. 17 garena izanen da. Makinek ere horra sakatuz mina hundia inlezake eta gaineko eta kategoriko jokolari batzuek ere. Errepikatuko dugu artekoetan direla, baina gazte mailan direna azken urtean. Sanek erraiten zuen bezala, hainitz esperantza emaiten duten pilotenean eta erakusten duten gauza ederrak. Eta pentsatzeko da, ikusiko ditugula ondoko hilabete eta urtetan pilotari horiek hola segitzen badute hasteko. Bai, gorriarek impresiona handia egiten dukute gaur. Gero, egan behar da, segitzen dutenek pilota badakite Irisartarrek ere gai direla aniz gehiago egiteko.
Eguneak utxe duten baino hobikiago egiten aldute, bai. Finalerdien bezala, partida edera ateratu zuten beste baigurriko ekiparen kontra. Hor ere beste isartar bat airi bantzen Jon Polon. Finalerdi arrontona ikusi ginoen ordean. Beste mailekoa egerantzen. Bai. Irazi zuten bitantoz nik uste. Hiru uste dut, Jon Molon eta Cyril Arambelen kontra. Hemen berian isarin gaitzeko partida izan zen. Isartarrak, bera naiz, tirasa estakoek izan. Xanek berriz tematzen eskun, baina hor da baigurriara. Erne Matximeti haintzin hortan. Defentsan ere badakite aritu baigurriarek. Alde honetan etzen auto berena. Eta Untxasko eman duena Jokineko hirugarren sare hortarat, espalimada sartu ere, hala balitz bezala da. Baizinez, eta Eneko Etxeberzen nahi izan du eta puñoz bota eskuin, ez du kausitu eta gaineat eta jokaldia eta ikusia zuen eta Jokinek eta punitu du bera aukaria hirugarren sareare buruz ziurriz ikarri untsa. Eta hama hirugarren pundua begorriaren zat. Eta irisartarrak beti hamarretan kokatuak dira. Emaitza gogorra beraz irisartaren zat. Adeatzen berriz botatzerat, Matxine Etxeberri. Ordean, apal rebotetik untsa Xanek. Ala luze bat handiuntan ardeitxe duena Xanbidarrek. Eneko pilota edera aukaren du luze aldiuntan ere Jokineri buruz. Ezkerra atxuntza defentsan, aldiuntan zer eginen du beti ezker, baina hor da Matxin defentsan. Xanbidarrek ere tematzen aintzin hortan. Xantza ere badute eskuineko aldera eta jonderarik pilota hori eta lehertu baita. Eta aldi bat gehiago, gorri izanen da pundu hau. Beti baigurriarrak jaun eta jabe irisarriko trinketuntan. Bai, jokaldi horretan bereko papenean etzen bereko kapena etzen hain egokia eta eneko horrentzat behar zuen gehiago defenditu pareta. Eta errebota utziz gileko hori. Indartxu bote hai. Ekeziak okaden ditu Xanek bai, biltzeko. Eta bote berri bat sartzen duena Matxin Etxeberrik eme sortzigarrena. Partidaren erdia, botetik joiten dute baigurriarrek. Bai. Hala, biatu nahikian, hainetik lautzen da, baina ez da mugu bat helduko. Ezkerriko peretatik sakatu du, hori eskazuen, denak miatutu eta Matxinek partida honetan. Orainkoan ale eta Xanek erzik erri du. Hore untxasko. Jokinek indartxu gibeluntarat. Xanbidarrek tinkatzen ezker untxa. Hola edera bildu duena Xanbidarrek aldiuntan, anekeziak Jokinen zame untxare maiten du alere, untxasko. Pilota edera ukan du Matxineko ino. Skin motza, untxasko. Untxasko indartxu gandena eta Eneko Etxeberzek keinu egindu bakarrik, baina hartu da, etzula gauzanik egiten ahalko, superazki egiten zelako la pilota. Ataka perfektua zen hor. Eta goita hamaseietan gira deia esan. Bai. Emaitza biziki gora, goizuntan ere eta kadet mailan olako itxurako partida ukandugu, sentsu batetara joan dena. Hala, gertatzen dira eta bereziki gazteikin, finaletan. Domina da isartaren zat, indodut horien zat, isarren jokatzen zen finala hau, gehiago dena erreten nuen Enekoak ospatzen dituela egun bere hemezortzi urteak, Roitzapen zaila atxikiko du bere urte betetzeaz, biztena gazte dila eta erakutsi daukutela hori baino hobika egiten dutela eta hori ikusiko ditugula, baina egun etzen beren aldia irisartzen. Etzen beren aldia. Alta marinalak egiten duzte, ez dute lortzen.
Hala. Doblatu du hor pilota hunek Hale, ea saldabetzen alduten partida hori pixkat eta Ixartarrek eta hala, tantuko txetein ez. Ementoan hamikagaren tantoa duten egiten. Eta baiko jarrako eta hama zazpietan ditugu. Bakarrik bi bote, erraiten zinuen hobekago egiten alukela Enekok. Eta lehuntan ere ez du hirugarrena sartuko. Ez, Jokin gainetik arrangorik gabe. Sobera, untsa elgarrentzun Ixartarrek aldeuntan, eta hor ere untsa asko sartuko. Bien artean hor ere kokatu da pilota hoi, eta Pumpas sarerat kasik sartu da hirugarren sarean pilota hoi. Eta emeki hartzen gira, partida guren garaipan dira eta baigorriarrak. Pipar eta Pumpasare, zoin untsa joa zuen eta maitinek. Esan bidar ikusten dugu, umila, gibera eta heldu, burua apal, nola zez? Bai. Itxituak, Ixartarrak. Eta bote berri bat izanen da, hogoi garrena. Eta partidaren azken pundua dugu. Genduko dute, txalotzeko bederen. Eneko ikusten duzu irudian, maleruski partiduaren ondoan pasatu direla. Eneko azken aldikotz, botu beharko, pilota zara untsa botatu ari hori. Ez, behingoan ezain untsa. Tiratu da, bai. Pilota eman duena eta Ixartarrak beti oino gehiago defentsan. Ikarriko abiadura emaiten du maitinek beti, sartzen dela jokoan. Jokin, Artesare untsa emana, Enekok untsa eman noa iretik. Asko hau ere, taularen gainera, eta Sanbida Gibelan defentsan beti. Eta abiadura emaiten matinek alduen bezen bat. Eta edera hori nuken duan Jokinek. Ez, sobera ireskillo du, dejada hori Jokinek, nahi izan du, tanto polit batekin bukatzeko partida hori. Berak ere irriño batekin, sobera gormenta izan dela. Zinez, badakizu berak ere. Egiten aldute horako bat, Bai, bat edo beste uzten aldie. Bipundu beraz Ixartarrentzat eta baigorriarrek, jantxos soil bat falta dute sari honen joiteko artekoen mailan. Eta edera ukanen du Sanbidarrek hor, tinkatzen aintzin, hor da matin. Sanbidarrek altzuen bezala. Ona da. Hore, defentsan izanen da San, eta pilota edera ukanen du Jokinek partida honen bukatzeko, indartsu gibeluntarat. Eta Sanek ere maitean mementoan hasteko. Laruntze bat oina untsasko egin duena matxinak indartsu, eta defentsan San, pilota edera ukanen du baigorriarrak, benen ez du baliatzen. Sanek atik pilota eta luze bat lortzen du taulari buruz, eta suerte pixka bat aliuntan ukandu behizan. Eta 13. puntua egiten dute Ixartarrek. Bai, pika atxeman du, gileko zokoan, pilota lehertu da. 13. txantxoa berez Ixartarrentzat. Airatzen da botatzera Eneko aldiuntan. Gibeluntara luze, bina laburra ere izanen da, bai, matxinek untsa irakortu zuen. Jokinek bakatu. Zeratu dako eskuineko alera eta nahiz eta hortzen Eneko. Kasuz. Indartxo bino matxina zailtasunak emaiten duena Xani, bera untsara maiten aldiuntan pilota hau. Sanek pilota edera ukanen du.
Untsa zango Zikatu zen ziortanat. Eneko, ez du xantzarik ukan Mari Ruski. Ez du, ez ezkin motza ez xiloak hausetu. Azteretik, ez da baba auto berena. Untsa Jokin, ikusi azin jokaldia enekok. Zangoetat berriz untsa Jokin. Eta hala, partida beraz hor gelitzen da. Eta baigurriak hakukan ditugu. Saso juntako irabazle beraz. Irisartarek bakarrik hamairu txantxo egin duzte partida untana. Hala, bon, ez dute kurela galdu behar, nahiz eta gure aldetik xago esperantza ginuen eta esperantzatzen ginuen behar bat inko xago izan zela, baina ez da horrelakorik gertatu. Ez, dominazioa osoa ukan dute baigorriarek eta erten alda gaurko partida untan eta ez zirela irisartarrak sekulan hartu plantian partida untan. Badira, egun batzuk hola, gaurkoa utxina izan da, eta horintzat, eta agian, nego ez da hortan gelditzen horintzat, Frantxeko xapelgoa heldu da, gaztia dira, bada anizi eta iteko, eta ondoko astetan gai dira errota itzula azteko isartak horik. Hala, horiek hitze horiekin gelituko gira san, abiadura emeki batzuekin, irudi batzuekin gelituko gira arteko finala huntarat. Anartean hitza eman nakot Leireri, behaz Henrierekin hori zen maita batzordearen aktualitatea ipatzeko, eta gu berriz hemen izan gira lehen mailakoen finalan segitzeko zuziran, beti hemen irisarretik. Zuri Leire! Ejan bezala gurekin dugu Henri Jandonea, pilota batzordeko lehendakari behia. Egunon, Henri? Atxaldeon, Leire. Aspaldi ez girela ikusi? Egia uso. Ara, orduan irisarrin elkartzen gira waikoan, binakako eskuskako finalen karitara. Eguna goxoki hasi duzie, artekoen finala ere fini. Bai. Guai, azken partida, nola pasada orain arte kontentziste, ikusi diren partidetaz? Bai, biziki ongi, goizian lehen partida pixkat salua izan da, erreski irabazi baitute. Eta bigarrena biziki edera izan dugu goizekoa. Trinketa betea ginuen goizuntan, betea da txaldeuntan, eta behaz izigarri kontent gira, olako jenialdia biltzea. Ara, zu lehendakari behi ziren bezala, sartuko gira orduan mementoan aipatzen den gai batetan, federakuntzan ere boskak izan dira, eta Lilu behiz pasada, mainan boskak ahun tinke izan dira. Iduritzen zaut zazpi bosekin pasadela, zazpi bos diferentzia bazela. Eta inkesta tipi bat ere man ondoan, Liluk ejandu ez dela hautatua izan iparaldeko boskei esker, baizik eta frantses federakuntza osoari esker. Eta orduan konduan hartu beharko zuela, iparaldean ez dela beretzat boskatua izan gehien bat. Orduan zuk nola hartzen duzu Liluk erraiten daukun esaldi hori? Bediadanik hartu behar da emaitza den bezala. Egia da, abantzu txikia izan duela, zazpi bosetakoa, jakin behar da 1276 bost ziela, eta behaz zazpiko abantzua izigarri guti dela. Egia da, entzun dut nik ere, jatian azpimarratu du, lehen aldikotz, lehendakaria boskatua izan zela iparaldeko liga edo pilota batzordearen bozigabe. Egan nahi du sustengo izan duela bertze ligetan. Baina egia da, iparaldeko pilota elkarteek eta baita ere guk komite izenean, nahi ginoela baita espada mezu berri bat igorri. Erranez, argi da ez dugula bere kontra deusik, argi da, baina nahi ginoela baita espada alako aldaketa bat izan dadin, edo garapen berri bat, bultzada berri bat eman frantses federakuntzari. Iduritzen zait mezua entzun duela, eta ondoko astetan, hilabetetan ikusiko dugu bere politika aldatuko duen, edo moldatuko duen gure galdeari buruz, ikusiko dugu. Asteko boska tinke horiek behiz bere buruari galderak pausatzea bortxatua izan da, eta konduan hartuko duela ejan du denen aintzinean. Orain ikusiko. Hori da, bere azken demoraldia izanen du. Laugarrena eta azkeneko, ondoko aldian ez da presentatzen lanko. Hala ere, 12 urte inditu orain arte, 16 nentu orokorrean.
Beraz guk eta nik surki pertsonalki lan inen dut berarekin eta inen dut borondate handiarekin, ez da dudarik eman behar, naiz eta askotan bat bertzain kontragain ero desberdintasunak baditugun, hala ere gui iparaldean presgira federakuntzaekin lan egiteko hoi ez da dudarik. Beharko da edo zoen gizaz, kilolaren baitan aibaitzizte lanean, garapena eta intzinamendua eman. Eta hori da, eta dena den helburu berdinak ditugu. Guk nahi dugu pilota hemen garatu iparaldean, eta berak nahi du pilota garatu frantzi mailean. Beraz helburu berdinak die, eta orduan ekarrekin lan egin dugu, ez da dudarik. Hain zuzen ere, federakuntzak eta iparaldeko pilota batzordeak elgarrikin ez lan, mainan adoste bat egin duzue, eskiulari buruz. Hau, orain arte Biarnoko federakuntzaren bahne zen, naiz eta Euskal Herrian Siberuan kokatua izan den, erri bat den, barkatu. Eta adostu ziste denan artean eskiularen galdearen ondotik, paleta goma betean hasiko girelarik urtahil undajean, behiz eskiula Euskal Herriko federakuntzan sartuko dela. Bai, hori da, danik dakizuen bezala, eskulako pilota elkartea arrunt Siberoko puintian da, iparaldeko puintian da, eta aspalditik urbiltasuna gehiago bazuen behar noekin. Eta lehengo demoraldiko arduradunek nahi zuten Beharnoko txapelketa jokatu, urbila gozelatz eientzat. Eta aldiz hor, aldaketak izan die, gazteak berriak sartu die, bait pilotariak, bai arduradunak, eta horiek lotura gehiago dituzte iparaldeekin. Beraz, galde egin dute, Jan, etortzen antzien, sartzen antzien berriz iparaldeko pilota batzorderat, gure baimena izan dute, sartzeko, Beharnoak mandu bere baimena, uzdezaten Beharnoko liga, eta iduriz, frantses federakuntzak ere baimena eman du. Beraz, izanen dugu elkarte berri bat, 60 bat lizentziadunekin, erdiak neskak izanen die, gehiago pala jokatzeute, eta bederen baituzte bi ekipa mutikotan goi mailakoak, lehen mailakoak. Orduan zuentzat behi ona eta aldaketa polita aldaketen hildotik ere batzordeak ari dira lanean, elkarteak ari dira lanean, ikusten da hori lekornen trinketaren behitzearekin, ikusten da atajatzen joko behia ere behitzen dute, eta ikusten dugu hori ere Getariako plaza ezberdin eta nola hartzen du hori pilota batzordeak behikuntza hori guzia. Getarin baituzte proiektuak, baituzte Bizpairu pilota plaza eta iduriz nahituzte berritu. Hoi errikotxeak errandu biltzar nausian, hoi berri hona da, pilotaren zat. Erranduzun bezala lekornen bada proiektu bat, trinketa berritu berraute, hor iduriz urtarrilean hasiko dire, edo urte astapenean. Eta ataratzen, badakigu brak ere izanen diela eskerparetean, eskerpareta da ere eskubaloiko gela. Eta hori neuten trinkete bat, joko berri trinkete bat, jan nahi du eskuinean ez du paretik izanen. Eta pixka txikiago izan da, baina elkartea intzat, biziki intuzgarria da, jakinez elkartea hori berpiztu dela. Hainitza hor baitu bere pilota eskolan, eta beharrezkoa zuela elkarte horrek olako trinketa txiki bat izatea. Elkarte horiek atera bide edo ideia horiek dituztelarik zuek nola laguntzen sustengatzen dituzue haien gauztan. Bakarrik ari dira hildo horien sokotik. Biziki ahal gutxi ditugu guk sustengatzeko. Jadanik berriak baditugu, formazionek baditugu, gero diru kontuak die. Hor azpimarratu behar da, Amaretak behatzietan dirua errikotxetik ero kontseilu orokorretik heldu dela. Eta kontuan hartu behar dena da, orain gehiago eta gehiago iparaldeko errikotxek kontuan hartzen dituzte, bai pilota plazak, bai trinketeak eta berritzeko proiektuak baituzte. Eta hori, guentzat biziki ongi da, ejan nahi du pilotak baduela leku importantea handi bat gure gizartean. Eta agian, horiek pasaden urtean ioldin ikusi ginoen zen proiektua zuten, hor mendikotan ere plaza berri bat indute. Orduan iduritzen zait gauza pulita dela pilotaren zat, eta agian, zonbait errikoitxek, hola adibide izanen dute. Bon, gauza edekak, aldaketa politak eta intzinamenduak zurekin behiz kalakan hariko gira beste mankizun batean. Biltzak nagusia baituzi urtahilaren 26an. Orduan behi eta behikuntza gehiago berdin aipatzeko. Hain zuzen ere, orain joanen gira kanaldudek filmatu duen erreportai baten ikustea. Mathieu Lazkano gero finalean ikusiko dugun pilotari gaztearen ezagutza egitera.
Trinquet d'Ongaitz, pour moi, c'est là où j'ai appris à jouer à la pelote. Donc, j'ai commencé à 4 ans. J'étais entraîné par Patrick Escoura, qui est décédé aujourd'hui. Mais voilà, c'est lui qui m'a entraîné depuis tout petit. Et c'est dans ce Trinquet, principalement, que je m'entraîne tout le temps et que je continue à m'entraîner. C'est une histoire de famille. En fait, mon père, il était pro avant. Du coup, à chaque partie, j'allais le voir jouer. Ça m'a donné envie de jouer, ça m'a donné envie de faire mieux que lui, à quelque part, je pense. Et de le dépasser aussi. Nire aita pilotaria zen, nik ere pilotaria nintzen. Eta orain badugu segida gure semiarekin, Matiorekin, eta bereziki eskuskan. Betidanik izan gara pilotariak etxean. Gazte zenean ni nintzen bere entrenatzailea, eta jokatzen nuen oino, eta gero beti nirekin izan zen trinketetan, pilotaria nintzenean. Eta gero txikitatik erran behar da bide bizia pilotan segitu duela. Eta orain bere 20 urterekin nik ari naiz entrenatzaile gisa pixkat eta laguntzaile gisa. En junior, j'ai eu le championnat de Pays Basque, j'ai gagné. Après France, on avait perdu en demi-finale. Après, on était qualifié du coup en seconde série. Là, on est descendu en troisième, puis même en quatrième, je crois. Ouais, on avait des soucis de main, puis on était 2 jeunes ensemble, c'était compliqué. Mais voilà, c'était très dur, je trouvais. Et, voilà. Maintenant, je joue en première série et je joue avec Christophe Sigarois, qui est un ancien de la première série. Il a eu des titres déjà, première série, en tête-à-tête. Voilà. En 2-2, il a déjà fait des finales, première série. Donc, oui, c'est lui qui me guide, c'est lui qui me prépare, on va dire. Et voilà, qui me masse, ouais, il fait tout pour que je sois au mieux. Esperientzia gehiago hartu du aurten. Zerran behar da joan den urtean, Urruñarrak elkarteari esker hartu zuten erabaki bat lehen maila jokatzeko Christophe Sigarroarekin eta bizi kontent zen. Eta hor joan den urtean jadanik irakusi zuen eta biak irakusi zuten bazutera maila lehen mailan haitzeko. Eta aurten esperientzia gehiagorekin finalian sartu dira eta gero eta gehiago jokatzen dute eta hobekiago ere nire ustez. Quand je suis à l'école, je peux m'entraîner, on va dire. Je peux m'entraîner à Pau, dans le centre de formation. Là, je peux y aller 2-3 fois, donc là c'est bien pour moi. Mais par contre, quand je suis en entreprise, je bouge un peu dans le secteur Hautes-Pyrénées, sud des Landes, je vais en Dordogne. Donc là, je ne rentre pas tous les soirs, je dors à l'hôtel des fois. Je fais beaucoup de routes aussi, c'est pas très bon. Donc là, je peux pas, des fois je ne m'entraîne pas la semaine. Voilà, quand je suis en alternance. Dès que je reviens à Urugne, oui, dès que je peux, on a un groupe WhatsApp, je demande s'il y en a qui veulent taper. Souvent, c'est eux qui me demandent aussi, parce qu'ils savent que je ne peux pas trop m'entraîner et pour garder le rythme le week-end. Nik egin dut nire bidea eta ongi izango litzateke egin dezan bere bidea ere eta nire baino hobeago baino bada kontent izango nintzateke. Irrisarin jokatzea, espero dut irabaziko dutela. Arizmendi eta Lafiten kontra jokatzea nire ustez talde hoberena da eta haien kontra irabaztea ongi izango litzateke haientzat. Gero, galtzen bani badute ez da inportarik izanen, jadanik aliatu dira finalian eta izanen da bonus bat bezala. À Ericerie,
Ça serait que du bonus, parce que je ne pensais pas arriver là, mais une victoire, ça serait un peu la cerise sur le gâteau. Peio Behaztegi, jan bezala, egunon Peio? Arratsalde hon. Orduan, ara, ikusi dugu Matio Lazkano pilotariaren inguruko erreportaia, ordean gau jarriko da finalean. Ari da zigarroarekin, 37 urte dituena, orduan bera baino 17 urte gehiago. Zure ustez, zahago batekin aritzeak zerbait ekartzen du pilotariari? Habe hor, bai, seur, bereziki finala bat jokatzeko, hor zigarroak esperientzia badu. Matioren lehen finala da mail hortan, beraz lagungarria izanen da dudarik gabe. Orduan, nolako txapelketa egin du orokorrean Matiok lehen mailan, bere lehen mailako txapelketa zen, pentsu dut? Ez bigarrena, joaren urtean laurdenetan galdu zuten, eta hor beraz Usaiako txapelketa indugu multsoko partidekin, bifasetan, aski ongi pasatu da orokorki, barrajak ez dituzte jokatu, beraz erran nahi du sailkatua zirela. Hori da, eta beraz gero laurdenak jokatu dituzte, finalerdia ere hemen, eta guai arte. Hala, ejan bezala gurekin dugu Anji Jandonea, pilota batzordeko. Eta hor, beraz, Usaiako txapelketa indugu, multsoko partidekin, bifasetan, aski ongi pasatu da orokorki, barrajak ez dituzte jokatu, beraz erran nahi du sailkatua zirela. Hori da, eta beraz gero laurdenak jokatu dituzte, finalerdia ere hemen, eta guai arte ongi pasatu da, partida guziak irabazita. Finalerdia tinke nola jokatu dute partida? Hor, Salataren kontra itu die, eta ez dut gurratan erresa izan dela, baina ala ere diferentzia bat izan da, 12 puntuz irazi dute ez bana ez tronpatzen. Eta pareko ekipa orduan hariko dira denek baten kontra, hor ere Agismendi eta Lafit, Agismendi esperientzia duna, Lafitek ere badu bere esperientzia tipia, baina gazteago da. Talde hori nola pasadu txapelketa talde horrek? Hor txapelketa ere orokorki ongi pasatu dute, hor esperientzia gehiago bada, joanen urtan jaranik finala jokatu zuten, galdu baina finala antzien, beraz Euskal Herriko txapelketa aski ongi ezagutzen dute. Orduan gaur finala tinke baten ikustekotan gira? Normalki, hor jakiteko nork irabazikeko duen, hor kura jaun denek. Eta zuk zure pronostikoa zertan eman nentzinuke? Ikusi beharko da, sakea, nork dituen sakeak sartzen, eta gero Matiok nola bizi duen lehen finala hori ikusiko. Egia finaletan ez dira beti partida oberenak, baita jende, baita stresa, bada piskat denetari. Beti partida berezi bada finala bat jokatza. Eta orokorrean lehen mailako txapelketa eta eskuskako binakako txapelketa horiek nola pasa dira, untsa pasa dituzue, zer bilan egiten duzie? Hor ez dugu arazoa hundirik ukan. Beti bezala urri hastapenan hasten da, eta gaur finalak ditugu, beraz ez dugu arazoa hundirik ukan, eta pilotariak hor dira, gian forman izanen dira. Sorpresa zonbait, kolpatu zonbait, txapelketetan horakorrean edo dena behar den bezala? Olokorki gaiten aldugu, forman diren ekipak hor ditugula, laurdenetan zien olokorki, beraz iduritzen zait ongi pasatu dela gienentzat. Bikain orduan ikusiko finala hori nola jokatuko den. Pilotariak pres dira eta itza Beñat eta Xani emanen diet, horiek ere pres baitira eta segurenik ere berantetxiak. Orduan, mil esker hainitz gurekin egonik, ondoko aldian elduden urtean ikusiko baigira besta onak desiratzen dauzkitziet deneri, eta orduan urte behian deneri ikusarte eta sustut jo pilota. Leire bakatu, berantetxiak gaiten duzun bezala, eta goxe pixka bat, Xan egia egantzen eta... Eskaz txipi bat, eskaz batekin ateatu gira lemizko partida hortaik, eta espero ginen gehiago ikustea.
Halako, goxe batekin bezala gira. Bai, hori da. Pilotariak ikusten duzuen bezala ez dira arras prez, beraz piskat errepiketuko ditugu zer ziren emaitzak egon zen, eta lau finala baginituen hemen Irisarriko trinketuntan, eskuskan denak, biztan dena, Euskal Herriko xapelketaren kontu, eta lehenik goizuntan ari ziren gazteak, eta hor nogari ziren, San? Ebe alde batetik lau herri Aiande Xapele eta Luka Bidar Bardozekoa. Izan dira eta noizbaiteko Pagegi eta Tomas Azketen kontra, Tomas Azket itxasiaga. Bi ekipetan estanzionekin agertzen dira, lau egin eta noizbaiten. Eta hor, erten alda ez dela partidik izan ere, lehenbiziko partidan eta goizuntan, zenta Xapelek eta Bidartek idaziute 40-8. Hala, eta bigarren partida hatik atakatuago izan da, zenta hor bigarren mailakoen kondu ari ziren Amikuseko Florian Mendiburu eta Biti Hortikoipe, eta parian zituzten, Baigorriko Xabi Alkazena eta Andoni Lar, eta azken hauek nagusitu dira, partida eder bat ikusi dugu, jan behar da bi pare horiek lehen mailan hasiak zirela, eta biak jautsi direla bigarren mailat, eta horre dakotxe daukute zinoz partida eder bat, zinez lehen mailako partida bat, eta Baigorriarrak horren buru nagusitu dira, lau txantxo tipiz, berrogoi eta hamasei, beraz... Oita hamasei, lau txantxo tipiz. Lazerreten ala hemen danik, deia, helen urteko, irabazi dutela leku bat zahar segiko pilotariek lehen mailan. Bai, egia egan ikarriko plazera hartu dugu goizuntan, publikoa ginazen numrean, agaitzeko partida ikusi dugu. Animaleko katzalgaldia ibili dute, lau pilotariek, eta ondar memento arte bezginakien, hor ziren nausituko, antaila hartu dute, oitamarretik goiti behar eta Baigorriarrak, zinez sufrituik eta iraziute eta loriatu gira, egia egan. Hori da. Eta guai ikusten duzuen bezala ustiko partida, beraz, alako goxe batekin gelitzen malima gira ere. Hor artekoetan nagusitu dira Frango Aixe berriz Zarer Segiko Matxin Etxeberri eta Jokin Videgen Alfaro. Zentenen eta irabazi dute Irisartar ekipako kontra. Eneko Etxeberz eta Xan Bidar, Frango Erreski, berrogoi eta hamairu. Hala, piskat, ezina piskat badugu, publizitate piskat ginen dugu ondoko egunentzat, zenta finalak segituko dute. Heduden larun batean izan dira, beraz, abenduaren hogeita batean, lekorren izan dira atxalde guzian partida batzu. Eta hor zer rukaren dugu gitarra guasan. Atxalde hasiko da bi hontan, bizten da, lau partida badira behaz luzatzen halko da, atxalde hori. Behaz, bi hontan hariko dira kaden mailan B sailan behaz, Sarako Izarrako Alduntzin Kaiet eta Eneko Marin Imaz, eta aurkariak ukanentuzte Zuraideko Atzarri Elkarteko Joan Legañoa eta Oian Giro. Hala, eta ondotik, beraz, artekoetan beti B-mailean, hor kanboarrak aiko dira Xalbat Martinon eta Julen Eskutarirekin, eta parean ukan dituzte lau herriko Luken Goni eta Bastien Kurtola. Eta ondotik berriz eta laugarren mailan. Senpereko bi ekipa izan dugu ondoko bi partidetan. Hori da, laugarren mailan eta hirugarren mailan, eta laugarren mailatik hasiz eta hariko dira Senperen kondu Iñaki Iziaga eta Andoni Jorajuria, eta eien kontra iko dira denek bateko Luis Salaberri eta Xabi Urruti. Eta ratxalearen bururatzeko beraz hirugarren mailakoen kondu hor lehiatuko dira Senpereko bigarren ekipa Eiande Jurregi hariko baita Olivier Goyenetxekin eta parean ukaituzte abarratia beraz abierako eskualde hortako Xalbat Dual eta Matin Durruti. Ez duke baten norden hoi ikusi. Abarratia eskualdeko Urruti bat, nor izaiten alda hori. Jinbeharko da ikustera horren ikusteko. Hala, hori izanen da henen alon bateko, binen aldiuntan hemen dugu partida nagusia lehen mailakoekin. Eta ikusten duzuen bezala irudiak azken partidakoak, binen fite-fite dinen gira lehen mailerat. Eta pilotariak eduiz prest dira eta kantxa hustu dute. Bai, azken kontseiluen hartzen ari dira, eta azken aholkoak eta azken tragoba ere
hasi aintzin. Hala, epailea ez dugu aibatea aipatu, behar da beren ogurea eman, normal den bezala, zenta pilotaririk ez da izanen espari da epailerik, eta hor epailea untsa ezagutzen duzuna, asan, besta dena. Bai, txasiaga eta bakikia duikazu haundiaren eta aita eta Gilbert, aspaldidanik ikusten duguna eta kantxetan eta partida jujatzen, ez itzele bezala ere, itxasuarrak elkartean, pilotako gizona errotik Gilbert, gure Gilbert. Hala, eta beti ningira emeki partida juntarat, aurkeztuz lau pilotariak. Beraz, biztan da, pilota segitzen baduzue untsa ezagutuak direla purtako mundu hortan. Eta hor ditugu, beraz, bi ekipa. Eta lau pilotariak, beraz, lehenik denek batekoak, beraz, Vicente Lafitte. Eta Thierry Arizmendi ez dela gehiago aurkezten txan. Ba, Thierry Arizmendi, zer egan Thierry gainean kasik denak irazia ditinak eta pilotan. Eta ganden udan oino xapelduna teatu dena eta lehen mailan plazan. Uste dut kasik bere titulu bakarra zuen eta eskaz zuena. Eta berezko izana anitz urtez, hainbat titulu irazik ere berezkoetan. Hala, pilotari handia izana eta oino mail biziki honean aidena Thierry Arizmendi. Hala, gorri izaren dira, beraz, denek batekoak eta parrean, beraz, aurkeztuak dira eta irudian dituzue, Urruñako bi pilotariak. Hor izaren da Christophe Zigarroa. Eta aldiuntan hariko dena gazte batekin, Mathieu Lazkano, ostean ikusi duguna erreportai polit batean. Lazkano, birestan dena pilotari munduan untsa ezagutuaz, eta bere aita alitzen, eta bere aitatxe ere untsa egan badu, untsa segitu badut azteko erreportaia. Ba, aita berezko on bat izana. Hala, Vicente, bai. Eta Mathieu gaurko pilotari gaztena, lau pilotarietaik, aipatzen ginen Thierry Arizmendi. Thierry Arizmendi nadiran erdia baino gutio du eta... Ogoi urte xuxen Mathieu Lazkanok eta balentri biziki handia da eta beraren zatorri zaitia. Kristoin maila eakutsi dauku final erditan eta nahiko du eakutsi gaur ere eta gaidela eta fite eta hoberenekin hartzeko. Hala, baigorriarrak dituzu beraz entzinan eta bereziki beraz Mathieu Lazkano. Thierry Arizmendia, xeri zaharra erreten nuen bezala azken aldian enfokaraziko guainetan. Piskat, gerran lurperatua nuela eta uste nuela zuela partida final erdia garaituko. Eta horro moru, bai, hasi zaharren gisa nagusitu dira. Egia, sufritu dute anitz final erdi biziki gorro batek jokatu dute, lau egin kontra, Thierry eta Duforen kontra. Bai, hirutxantxo txipiz nagusitu dira bakarriko eta mazazpi eta berrogoi. Pilotari biziki gorra da, irabazlea da, eta oino goxe da, eta gure Thierry. Eta behar zaio irazi, eta ez zerbait da Thierryren kontra irazia. Aipatzen dituguno finalerdiak, beste finalerdia aipatuko dut, Christophe Zigarroa eta Mathieu Lazkanok parrean zituzten sarako pilotariak, Julen Mariluz eta Unai Etxeberri, eta beraz Urruñarrak nagusitu dira, Hunarrat heltzeko, berrogoi eta hogoita sortzi. Hala, orkestuak pilotariak eta peskat beren bidaia, eta zuzenean sartuko gira partida untarat, zenten lehen pundua hasia baitute lau pilotariek. Merda, trinketa, piskat hastia dutela ezagutzen, zenta oidura den bezala azken urte hauetan, finalerdiak hemen jokatu dituzte bi ekipek. Beraz, piskat laguntzen du trinketa honen ezagutzeko partidak jokatzea, bizten da eskuineko berinazko pareta hunekin. Ez dela beti erresku deatzekoa, nahiz eta eskun eta ezker badiren oai paretak, benan beti bere efetua emaiten du eta beti halako jena bat emaiten du. Eta lebiziko tantoa indu Vicente Lafittek, arrotuz pilota urrun, eta Mathieuek ezin izan du ekarri airetik. Pentsatzen alda denek batekoek nahiko utela eta gazteari presua eman eta partida estapen untan. Eta pilota kenduz Zigarroari.
Eta lehen pundua frango atakatua, laiz beste 39 lako zerbait ikusiko dugu, nahiz eta lehen partidak frango motzak izan diren, zenta 20 borte sartu dituzte berrogoietarik, behazan izda. Aldeetan ikusiko. Bixente Lafit botean, Zulian untxa bildu zigarroak, Tiri. Pilota eman du nahiz eta Christophe Zigorra intzinetik pastu dakon. Bixente Lafit untxa arte sarea hor. Eta bai, Mateo Lazkanok nekeziak pilota honen biltzeko ezkeraz. Eta bigarren txantxoa izan da gorrien aldeko beraz. Denek bateko pilotarien zat. Denek batekoak, iduri dute untxa hor direla, astetik. Egia egan, final erditan eta finala ordenetan, astapenetan, lehenbizko hamartantoetan ukantuzten nekeziak. Hor justen dugu, lehenbizko bitantoetan, hor ongi kokatuak, kantxan. Luze bai, bera untxa irakurta zuten urruñarek eta itzunen bildute ura. Frango apal inda pilota hoi. Kasu nekeziak Matiorentzat hau ere, binan liuntan ere maiten du taularen gainerat. Bixente Lafitek abiadura, binan ez du nahi bizen untxak kausitu. Matio Lazkanok, aliuntan, bai, taula edera. Ibeluntarat, Thierry Arizmendiri erdian usten. Parada sartzeko Christophe Zigarroaren zatailetik. Horetzen urgun lehen txaretik. Bixente Lafitek zer eginen du eskuin jo egin. Untxasku irakurtua. Deliberatzea ikusten dugu Bixente. Lehenbiziko tantoak bereak izan dira. Eta ikusi dugu ere Thierry Arizmendi txalotzen bere lagunaz, eta untxa irakurtua zuen. Ikusten duzen bezala hor, untxago txalotzen bere laguna. Eta hirugarren txantxoa beraz segidan denek bateko entzat, 3-0 finala nagusiuntan lehen mailekoen kondu. Eta edera haukoren duen Bixenterak entzin hortan kitzikatzen, baina untxa irakurtu Matio Lazkanok, aliuntan Giberrat, baina untxa laguntzean Zingarroak. Matio Lazkanok ezkerreko paleta onkitu du, baina bakainan da bere izan. Justu zen afera. Matio Lazkanok untxa irakurtzen hori norte sare. Untxa jo edera, kasu giliko sarean. Hala! Utsi du izultzerat Thierry Arizmendik, baina sarera txartu dako. Eta lehen txantxoak hausitzen dute urruñarek partida guntan. Besa hondia du, Matioak, eta gai da, hola arrotzeko reskitre esatzen dut trinketa. Thierry utziko du pumpasarerat joiterat, errebo joiterat, baina pumpasarare sartu dako. Christophe Zigarroa botean lehen aldikotz erditik abiatzen da. Ezkerreko sarea buruz zangoetarat. Untxa ekarri pilota zailat, Bixentek. Bixente untxa, Pista ederakoaren doinu Bixentek, gainetik hartzen, arte sarez taularat. Pilota edera aliuntan Thierry-rentzat. Arte sare untxasko, Matiok duda, eta ezin du bildu. Jona Thierryk. Goko unarekin hasten dira, denek batekoak hasteko, indartsu hasten dira. Frango Bortizki ari dira, eta min egiten dute. 4-1 beraz, finala hontan. Abiadura emekean ikusi duzue. Mathieu Maleuski ez duela bere alde egin pumpe hoi, eta pilotai ezin duela bildu. Eta zuzenera teldu gira, beraz, Bixente Lafitekin botean. Xakia Laburrei. Eta hori buru sartu du. Etzuen sobera komplikatua, Mathieuak Xaki hori. Eta beren lehen botea sartzen du, beraz, Bixente Lafitek final hontan. Berden denbora hartzen du, badaki botea importanta dela Bixente Lafitek. Hoi, arte denak eskuin sakatzen du. Pentsatzen lan da oinore segituko digila erabotuz. Eta sake hona hor. Eltuko dea, bai, elu da, dumitan, bai, elu da. Sake zaila ere mandu, Mathieu.
Bixente untxa, bere ardura hartzen du. Eta Mathieu gaizoa bere adin gaztearekin aldena egiten du, baina mementon ez du pilota ondirik bere alde usu defentsan agertzen da. Egia. Hor bezala. Bai, dominatia dira. Frango untxa kontzen dut aintzinetik pilota eta dena batekoek. Eta presiopean atxikitzeute Mathieu, mementoan txorik. Bixente Lafite abiatzen botatzera berriz ezkerreko aldetik. Aldeuntan lore egibeluntarat. Untxa Christophe Zigarrak segitu zuena. Ale, Mathieu Lascanok aldeuntan taula ederrak osetu du. Thierry defentsan untxa. Christophe Zigarrak bere gain hartzen du pilota hau. Arpesare urrun. Thierry hor da untxasko. Biziki untxa, Thierry, zoin untxa. Txalotu zuen ezkerreko alderat eta Christophe Zigarroak ezkerraz ezin du ereman alizan pilota bai. Pilota zailatik jakin izan du Thierryk eta airetik ekartzen eta tinkatzen pumpaxareari buruz eta tantua egin. Ofizio hainitzekin. Haiz azpi bat, hor zinez nausi hor hastapen hortan dena batekoak. Azkar hasi dira gorriak hastean. Ez du lehen partidako itxura hartuko unek? Ez, agian ez. Publikoa non beranda hemen eta denek ameste dute partida handi bat ikustea. Eta bigarren botea hemen sartzen duena Bixente Lafitek. 8 eta bat emaitza orokorrean. 2 bote beraz Bixente Lafitentzat. Eta oraino ez du sartu boterik Christophe Zigarroak. Batzen da behiz. Beti beren denbora hartuz, eta untsa egiten du, Bixente Lafitek eskuineko esokuntarat, eta hitzitzen dako aldiuntan Mathieu Lascanok. Indartxo Christophe Zigarroak. Hori Mathieu. Arpesare, baina nortzen Thierry Arizmendi. Xiloak hausitzen du, baina ateratzen da. Anta pilota horren gainan zen Thierry Arizmendi, baina eskutik eskapatu dako eduriz. Eta bai, azkar bota zuen eta Zigarroa xilorat buruz, kausitu du. Eta efetua handiaikin ateratu da, xilotik pilota hori, eta ezin izan du kontrolatu Thierryk. Ale, bigarren txantxoa beraz Urruñako pilotarientzat. Biga eta sortziala, biadura emikian ikustiko duzu pilota... Eta zuzenerat, heldu gira Christophe Zigarroa beti berriz botean, beraz, erditik abiatzen dena. Txara maitean Thierry Arizmendik. Ez du kausetu taula. Aldiuntan kausetu duka dagoela Mathieu Lascanok. Bixente Lafite kuntza sarea buruz. Bixente Lafite oino gainetik aldiuntan. Sareat beti salu-salua. Thierry Arizmendi bailotzen da. Thierry ezkerraz oraino. Beti bere ezker segurrarekin. Ezkerraz oraino heltzen da. Bien artean untsak zigitua zuen oino Thierryk. Eta behar hor, erdian pasatu duen, zer diozu, Xan? Pixkaz, Pixkazei zintzuen bestela egin ere, fite jonki zen pilota aintzin hortan. Dena den ez du fitxik egan Mathieu Ez, Mathieu behar ba. Adiatura emikian ikusiko dugu behar ba, bekisago. Ez, Bixente joan da bere tokian hartzeat ezkerre, normal demezala, eta ez dut uste eta intentsio zerrik zuenetz. Behatzi txantxotan gira beraz denek bateko pilotarientzat, eta bi txantxo tipi beraz Urruñakoentzat. Doi eta egiateratu, sakezain bat eta Zigarroak. Taula eder bat Mathieu Lascanok egin duena, Erik ezkerraz. Untxa, ezkerraz, zoin untxa, Thierry. Supaleta hunekin, eta... Zoin untxa. Ez da, zer gaiten du, bai. Ez da muguraino alu pilota hau. Eta lehen hamarkada gorrientzat izanen da. Hamartean jo egin dituztena beraz denek bateko pilotariek. Agontuntza sartiak eta ikusten da ere done bateko horiek eta
ideiak argon garbi dituztela, planoa aski garbia da, eta presiopean atxikitze dute gaztea. Eta gaztea aldi mezala da, borrokatzen da, horako bi pilotariak mail hortan nahi dielaik eta neurria atxikitzea ez da errex ere. Vicente Lafitek aldiuntan berriz boterat. Eta xerke xamina oino. Untsa Mathieu. Doi eta ikartzen. Christophe Zigarroa defentsan. Iskinak txeman du, irrisita pixkat Mathieu dentzat, denen beharra da. Lagunduko ditu Txantio horrek Urruñarrak zentat denen beharra badute. Xantxa pixka bat ere hartuko dute gogotik, pentsu dut. Eta hirugarren medaz Txantioa. Christophe Zigarroa botatzen. Esakia, untsa, esakia ona. Pasamarrean ondotik hor, lehenbiziko xarerat. Xamina sakatu du Christophe Zigarroa. Bai, lehen sakea sartu du hor, nahiz eta Vicente Lafitek dira biga sartua dituen. Gai da, Christophe ere sakari ona da, gai da, sakea atzun sartzeko. Eta lau eta hamar emaitza orokorrean. Erdian utzi du pilota hai. Pilota edera ukanen dute hori nogurriek. Soin zin hortan Christophe Zigarroa, bai, airetik hartu behar zuen hori. Mathieu Gibera din beharko. Mathieu, ponpaxareat. Ezkerraz biziki untsa, Vicente. Ezkerra hundia du Vicentek. Eta biskat hutsigin duen hor Vicente Lafitek. Christophe Zigarroa airetik, errefera emaiten Vicente Lafitek untsasko. Eta Thierry Arizmendik taularrat botatzen du pilota hoi. Alde honetan ez da sartu Vicente Lafite. Zoin untsa, Thierry. Pilota zaila, ai. Mathieu ongi. Heltzen da. Ze pilota ikarri duen. Asu. Ez, momentu batez biek bat bestiari behatu dute ez dira joan eta horan buru Mathieu joan da, binen beranta irizen. Egia eta pilota hortan, aintzineko pilota Mathieuek mirako ilutipi bat egin zuen gileko zokotik, berarentzat zaila zen berriz joitzea eskuinek aldeat. Hobe zen eta hobe izan zien horintzat eta sartu balitz eta pilota hortan biatura emikean ikusiko dugu pundun, eskarretin zinuena pilota biziki untsa ere eman duela eta ondokoan tiratuko duena, biek batez ez dira joan, Christophe Zigarroak duda bat ukan du, ez da joan eta Mathieu beranta ukan zuen. Thierryk erdian ozten du, Mathieuek indartxu bainan sobera bortxatuz eskapatzen dako. Ez du baletzen. Zoin untsa mozten din oinore Vicentek ezkeraz. Edera ukanen du Thierryk oino. Luze bainan ezkerreko paleta onkitzen du. Airetik sartzen Vicente Lafite beti. Thierry Arizmendi hoa ilotzen. Thierry oino ezkerra tinkatuz. Pilota edera ukanen du oraino. Handiuntan luzeago. Eta untsa sartzen Mathieu. Ez eskuinazo bezuen eta behar pilota hori. Ango erdian zen, ezkerraz lotu da, binen etzen behar bada, auturiko buruna ez. Ez, eta gorputzan gainean jintzaio pilota hori. Eta hama bitxantxo beraz, denek bateko pilotarientzat. Eta ikusten dugu Vicente aipatzen ginoen, Thierryre frango fresko, Josami batzuk. Zinez mailonian, biziki honian oino. Final erdian horretzen iz, frango akitua zen momentu batez Thierry Arizmendit, uste nuen amor eman zuela, mainan ez, gaina hartu du. Eta horren buru partida irabazi dute denek batekoek.
Naiz eta Thierryk somatu ditu berrogoi eta. Berroita bi egan ezake. Bero, kutsi du gai dira gazte horiekin aitzeko eta maila edera duela. Ginen dudarik, baina hor frogatu dauku Thierryk. Ezkeraz, segura duena eta indartsua Thierry Arrizmendiko ino. Matias, Zigarroa barkatu. Untsa Vicente. Beti bizi da, pilota edera Vicente Lafitentzat. Gainetik hartzen, xarea zartzen zen, behin hortzen zeintzeko Christophe Zigarroa. Mathieu, ezkerreko paretaikin. Erik aldon bezala numitan. Kaso pilota hau. Untsa segitu du Vicente Lafite, untsa eramaiten. Hola, ze joa inazue Michetek. Ikartzeko gizan zuen Mathieuek hori. Pilota pundu polita ere ikusi duguna hor. Pondu nahosia. Vicente gaitzeko joa inazuen airetik eta hirugarren olaguaren txanian xarerati hurrik. Ez da nor nahi emana. Ez da sartu doi joitaik, eta xaren izkinatik eta ateatu da, eta Mathieuek sigitzen altzuen hori, pilota hori, eta utxin du. Eta berriz gurri izanen da libat gehiago, kasu, marpunduen eskarta antxu badute eginik denek batekoek. Amairu eta lau gira, finala nagusiuntan. Ez lukete hautsi behar partida hori hastapenetik, lan llega bada. Hola, Mathieu, besoa libratzen, erdia malimadare, hala. Honi tentzaio, besoa libratzen. Zigarroak ez du baliatzen pilota erdia guzten du. Eta berriz gibidan da Mathieu Lazkano. Alintan aintzin hortan sekatzen du, Christophe Zigarroa beti defentsa honean. Zoin untsa, Vicente. Zoin untsa, Vicente. Ezkerraz ikarri untsa moztu du eskoino. Behartzen bezala, untsa lehertzekotan bigarren pumpea aintzin eskureko paleta horrekin jenatuz, untsa neurtua. Bere aurkaria, zuzeneko aurkaria bere ezkerreko lan zuen, eta gibelen zat bizki zailazen eta biziki labur moztu du eskuin, eta Mathieuren zat urgune izen pilota hori. Jokaldi gaitza. Eta hor ditugu 10 puntuak erraiten dintuen adeskarta, 14 eta 4. Denek bateko pilotariak aintzinen beraz, eta ziloa eginik gorriek. Vicente Lafite botatzera tabian, eskuineko paretaekin gibeleko sekuntarat, nekeziak, Christophe Zigarroa alutu da, ezkerraz, baina pilota tzarra zen, Eta hiruaren botea sartzen duena Vicente Lafitek, eta Christophe Zigarroak bat baizik sartu du orain arte 4 puntuetarik. Sentsu batetarat badoa, partida hori. Publikoa esperantzetan, publikoa inbat kalme. Gambiar da txaldeguntan eta trinketea gonbetea dela, eta placer bat da ikustia loko... Arratxalea ipatzen zuen, goizetik ere? Goizean ere jendalde xarmanta zen. Zinez egun bikaina antolatia, eta... Ixartarrak pilota elkarteak. Bai. Eta behar da ere, eta berroita hamar bat bazkaltiek ere bazela, eta... Dena untsa antolatu dutela, burutik burua lekuko pilota elkarteko arduradunek. Jone Muscardiz biztan dena lehendakaria, baita ere beste talde hon bat ekibilian direnak. Fruga emaiten dute, badela bizi hemen pilotako elkarte honetan isartarrak taldean. Zinez. Eta nartean, urruinarrek hartu dute botea 5 eta 15, Christophe Zigarroa botean. Gireko xareat. Kasu efetiarekin, Thierry erreski ere maiten. Mathieuren xarea buruz, pilota edera Mathieuren zat. Arrotu, ez du untsan eurzen. Christophe kasu.
Vicente untsa. Joe gaur, Mathieuek. Zara izan da. Hola, Mathieu. Mathieu, hori. Behar du libratu, Mathieu. Publikoa ere animatzen, ez dakitu urruñarkoak direnez, ala... Pentsatzen alda, eta urruñatik jendan danat dinik. Eta gazte bat izaitia final batean ere beste gaz batek hartzen du. Eunari eta beti onda. Kapazitatea handiko pilotaria eta gaztea da eta Mathieu eta egoera biziki ederrekoa. Eze pilota ateratu duena, Mathieu Lazkano, atzaga zuen, aliuntan atrik edekagoa du, eta taula duze bat utatzen du. Berriz ere erdian du Mathieuka. Erdian, baina Thierry aintzinatzen da airetik hartzeko. Untsasko neurtuz, baina aldiuntan hori zen da Mathieu. Untsa jokatzen entzin hortan. Taularat aldiuntan. Taula ona. Ez daka ateratu, Thierry utzi du gibelerat joiterat, nahiz eta behar itzultzen ahalko zen, ez da halakorik erratu. Eta pumpasarea txartu da. Eta urruñarrek emeki zomi pundu egiten. Ez dira hino berdintzekotan, baina hamar pundu baino gutiago dute. Hola, zoinuntza, Christophe Zigarroak moztu duen. Aipatzen ginuen, Vicente Lafikteko badakiela untsa egiten, Christophe Zigarroak ere frogatu du berak ere bazakiela. Christophe Zigarroak garriko ezkerra du, anitza izan dena da eta ezker baetan. Ikusten zaio, aniz gauza badaki egiten ezkerraz. Ikusten duzen eza lerratu da entzin hortarat, beraz pentsatzekoa da. Lurra berriz sukaraziko dutela eta izerdia kenduko, Gilbert Ducazu joan dela hortarat. Eta nartean beraz urruñarrak ikusten dituzue hatsa hartzen. Eta Christophe Zigarroa, aniz Kepako kapitaina bezala, aniz mintzatzen gazteari. Kuraia txikitzeko. 15 partida astapenean gira, 7 pundu deskarta polita da, ez da deus eginik. Ez da deus eginik. Partida energia ez da jokoatua, beraz berriz diten aldira, frogatu dute gauza horrek bat azkitela egiten. Hor da, kapitaina erten nuen, bai Christophen eta lana, baikor izaitia laguntzeko bere laguna. Gaztia zainetan txartia dela pixkat hori irten alda, eta normal den bezala, adin hortan hori zaitia deia gauza bizki edera da. Eta pixkanaka ere, kusten dugu pixkan libratzen ari, eta Mathieu. Pausa bat hartzen dute beraz pilotari horiek. Eta berriz abiatuko dira botatzerat urruñarrak. Eta bereziki Christophe Zigarroa, zortzigaren aldikotz. Publikoa nombrean ikusten duzuen bezala irudietan. Itxura iziarria du, hemen isagiko trinketorrek. Dela zonbait urte ikusi ginuen ere gaitzeko partidat hemen, eta... Horren ez dira bizpala urte, bai? Ziar guztau gartea izan zielaik eta antxordoki eta garrat zuraidaren kontra. Horren izan oztuko azken astean izan zen tempesta bat eta elektrika moztura bat izan zen, eta horren pareatez ez zirena izan, eta berantzian berez hasi ziren, eta gaitzako... Dena berezia izan zen egun oktan, bai. Gaitzako... halako giro bat sortu zen. Egun hortan isariko trinketa labrita, bilakatzia zen. Ikusiko holakorik gertatzen denez aliuntan. Taula hona Thierryk, errebotetik untsa, Mathieu pumpasaren buruzka, asik sartu da. Mathieu, ezkarriko baita. Untsa segitu du. Untsa taulatzen, hobek iso Mathieu bai.
Kristof, Pumpaxariari buruz. Hala, heldu dira urruñarrak. Oai hartu etxana pundu horren ikutzi Vicente Lafitek, baina liuntan sartu dako. Eta, hala, jokoren aldetik ere, beho bekiako da, zenta hor biltzen ari dira. Behatzi eta 15 ditugu, urruñarrak emeki ari, ostien 10 punduen eskarta zuten. Ari betentzen beren beran da, eta hor ere, bigarren sarea sartzen dakona Kristof Lafiti. Vicente Lafiti bakatu. Eta 5 punduetan ditugu urruñarrak. 5 pundu segidan egin duztenak, 5 eta 15 ziren, 10 punduren deskarta. 5 pundu segidan egin dituzte. Eta bote bat ere sartzen duena Kristof Zigarroat, bere bigarrena. Biga, eta 3 bote sartu duena momentuan Vicente Lafitek. Botetan hurbiltzen ari, baita emaitzetan ere, 4 pundutan dira, baigurriarrak, 11 eta 15. Keinu egin du Kristof Zigarrak, menan untsa segitu du ere Matio Lazkanok. Matio erentzat oinu piuta edera, entzin hortan, kitzikatzen. Bicentek untsa segitu du aldiuntan. Ez mendi arte sare, menan Kristof Zigarrot untsa gibelkatu da. Utzarra zuen, menan untsasko ere Matio. Bai. Bortxatu du pilota hori Matio. Biak untsa joan ziren, bi urriñakoak, bakotxak bere lekuan ziren, bat errebotean, bestiak paretean, errebotzen, beraz Matioak untsako hositu zuen, menan eskutik, abiadura demekan ikusiko du, kutsekin dako, biskat bortxatuz behar bada. Sobra bortxatuz, zangoak sobra ez aski baliatuz. Pilota apal horitan importanta da, zango iztarrak ere untxapleatzea. Gerria untsa sartzea, erten duten bezala egoaldean. Eta denek bateko pilotariek beraz pundu berri batentzat, 16 garrena, 16 eta 11. Ere maiten Matio Lazkanok eta... Reusita pixka. Xantza pixka batekin hor, berda iturtu. Haime untsa karria zuen, eta ez karri galdeat. Karri balu erdik galdeat, ez zuen eskinik atxemanen. Eganen dugu, untsa saristatu izan dela. Hori da. Eman zuen behartzen bezala eta lagundu izan da. Kristof Zigarroa behatuko da botatzerat, eta 4 pundu tipiren deskarta. 12 eta 16. Laburrei pixkat. Matio lentxareat ez... Indartsua ino Vicente Lafite, gibeluntara eta Matioak... Mano erra Vicente. Zikatzen entzin hortan oino. Airetik. Lehenten duzten du pausatzera Thierry Arizmendik eta gibeluntara temaiten. Thierry Arizmendi, taula susena. Untsa Vicentea rotu Kristofek. Untsa. Horten alda, zinez 4 pilotariak sartia direla, partidan. Beste mail batzean nahi dira denak. Inkoa dugu dira puntuak. Ezkerrago jokatzen dute lauek ere. Partida gortu da. Ontsa, oinore berriz eta taula ona Matioek. Etxirik itzulian, bai ateratzen du, eta pilota edera ateratuko da Kristofentzat. Ontsa, Pumpaxarerat. Bigarren parada, aldeuntan urrun gibelian. Thierry eta segitzen. Doi eta ipastu da sare azpian, Thierry pilota. Epaileari buruz denek behatzen zuten, ez da mugitu. Ontsa jugatia da niruriko. Jendek ere ez dute pitzik erran. Mathieu gogor, berriz,
Haure itzulian itzultzen, eta bai aldiuntan, untsa irakozu. Untsa, Matio defentsan ere badaki. Haure zailaukanen du, itzultzen dutzen gibelera joiterat. Eta, helduko da. Antugo horra Matioren zat. Atxikitzen du momentuan. Untsa ateatzen da Kristof laguntzeko. Aldiuntan ere gibelkatzen da. Hau ere, Kristofen dako izanen da. Ofizioa handia ikin, heldu da launtzeat. Hau txarra ukanen du, Mathieu. Bikain, Mathieu, bikain. Aldiuntan, Mathieu, sobera bortzatu gabe. Gertian usten. Piluta edera Mathieu, arrotu ez du hainbeste baliatzen. Ez, tanto aiten. Eta tirik, zentzailena, baina ez dugu usu ikusten petu bat. Bai, kasi ikusten altzen pumpatzeat ere pilota hori. Eta emeki urbitzen ari urguñarrak, hiru txantxutan dira bakarrik, 13 eta 16. Zinez beste partida bat da, zinez hori ikusti da gauzak nibeltzen ari zirela. Eta ostian biziki azkar hasi balima da Vicente Lafit aldiuntan horrekatuago zen jokoa. Bai, eta erreusuzte, eta urguñarrek untsak entzeute pilota Vicenteri. Motze isakea. Kristofena ezkerrek aldeana izan du sakatu. Laburre izan da. Eta boteat falta beraz Kristof Zigarroaren zat, nahiz eta biga bazituen arde etxiak botetik. Eta parrean Vicente Lafitek hiru bote sartu ditu. Eta emaitza horokorrean. Denek bateko pilotariak aintzinean, 17 eta 13. Vicente Lafit. Urrun gibeluntarat. Numbitan zen, zara. Efetiarekin. Efetiarekin, pumpasarea txartu da pilotari. Eta bote berri bat beraz Vicente Lafitena laugarrena izanen baita. Pariatzaileak ere gure ondoan direnak entzuten ditugu. Marka ez dela deus eginik. Eta ono gauzak itzultzen aldira partida untarat. Vicente Lafit botean. Indartxu benen untan laburago izanen du. Untsa Zigarroa iretik ezkerraz, hau ere ezkerraz, baina hau ez du ere maiten. Kasik pikindu eta Kristof Zigarroa eta Marluruski beraren zat edera ateatu zaio Vicente eta Vicentek azkar ezagri du pilota xareari buruz eta tanto egin. Biatura emekean ikusiko duzu hori. Lehena milu duena, baina bigarrena Marluruski amor eman du Kristof Zigarroak. Eta dendek bateko pilotariak berriz botean. 19 eta 13 emaitza orokorrean. Tetzara hau ere gibeluntarat. Untsa irakurtzen Kristof Zigarroak etzulian hartzeko. Thierry Mendik, Tedera. Behingoan utsa bat eta Vicentenganik ezkerraz. Biziki azkar hasi da Vicente Lafit lehen amarkadan. Eta hor bizpailu xare sartu da azkote. Lehen xarean, hor ere faltaino bat ezkerraz. Eta horrek erran nahi du, Ruñarrek kureia hartzen dutela eta emaitzaren aldetik ere. Punduren deskarta txikitzen dute ustean, hamarra punduren berantaukan dute. Eta partidan erditan ere ez gira, beraz gauza hainiz gertatzen ala ino. Eta ikusi izan jokoa, asken bola da untan, zinez horrekatua da. Thierry untsa, taularat. Mathieu ere untsa, ezkerkaldeat. Arizmendi beti berlanianari, min egiten, gibeluntarat. Hino bat gehiago, Mathieu Raskanoren kontra. Berriz presioa emaiten eta Mathieu
Mathieu kuntza defenditzen, Mathieu rentzat parada mojoaren hartzeko, biran. Ez da lokorik erratu aldiuntan ere, eskapatzen dako erdi hortarat. Txara maitean goxuki, Thierry Arizmendik badakin bezala egiten. Eta hola samin bat, oino. Gazaldi untan bai. Mathieu Lascano. Hola luze bat, Thierry rentzat. Zara, bainan, ezker hona du. Tona Martiriko pilotariak. Gaiten zinuena zen, zinez horrekatuago da, eta punduak luzeago, eta ikusten defentsa ona, Mathieu. jokoa gogortzen ari dira bi aldetarik, Espairu txantxo ikusten ditugu, luzeago, xuxenago. Zoin nuntzai hori din. Tanto biziki hon bat, Thierry ganika. Untsan hasiz, taula baliatuz. Txarea buruz, arte xare. Eta partia den erdia egina dute denek bateko pilotariek. Hogoi eta hamalo eta maitira. Jadura emikian ikusten duzu. Azken pundu hauetarik, espalimada azkena ere. Eta gorri beraz, Vicente Lafite irudian. Hain ikusten duzu, ateratzen dakola, nok bat den bezala, berotasunarekin. Ez du lortzen guai, bolita honetan saketik gehiago eta Vicentek. Zindartxoago ari zen ostean. Eta laburrau da. Eskoina izan du botatu, etzen gaizki dinare. Uste duzu esan gibela, eskoina nahi zola botatu, bai? Netzat bai. Netzat bai, ez dakit kusiko dugu berriz eta errepikan. Ez dakit, lahutsekin dakonez, ez dakit, sobraik hor. Bekiago ikusiko dugu. Netzat eskointzen ma hori. Berdin ma. Erez, magarren azpian jondako eta hogoita bat garen pundua beraz. Deke bateko ekiparentzat. Laburrei berriz, Vicente. Ez du lortzen gehiago. Tinkatzen, Mathieu Lascano, Thierry Arizmendi hortzen txekitzeko. Vicente Lafite ekibelkatzen da. Thierry Arizmendi errebot. Ezkerraz lotu beharko Mathieu Lascano. Kasu Thierry, paleta, gainetik hartzen du. Sobera, ateratuko da Thierry Arizmendi rentzat pilota hau. Mathieu Lascano berriz eskuineko alerat, baina ateratzen da. Mathieu Lascano, bai, lanak joan ditu pilota honen karreatzeko, baina neltzen da. Gaiten du epaileak, bai, ikusten duzen bezala etxatu du eskua eta erria Gilbert Dukazuk. Eta Mathieu Lascano hain zinean duzue, akidura pixka bat behar da. Akidura pixka hor, hala. Markatzen du hor, eta behar bat denboraldi bat hartuko duten, bat edo bestek? Juniorek behar ba ez? Hemen botu alitaike behar ba. Ez du eduri, segitzen dute. Haindara nitz baliatutuzte, berriz sartzeko partida horretan, behar ba hori bat zeute, guai, mementoan. Jus pixkatutzi utela hor hurbiltzeko. Eta hor, beste hatz bat behar du da berriz partidan sartzeko eta ez usteko denek bateko akaintzina joitera eta ostean bezala. Engileko xarea sakatu du, simpliki, Vicentek eta pilota edera hogeiteko. Sotamano, ze sotamano hain duen Vicentek. Hori ze joa. Untsa eman zuen Vicente Lafitek. Biziki. Eta izan da, sartu baitako pilotoi sarearen bagneat. Eta orain joan eta horiñakek pausu hartzen.
Hala, txatzen ginoen holako zerbaiten behar bazutela, kasik 10 punduen eskarta berriz, bosteterat hurbildu dira ostean, menan aldiuntan berriz behatziren beranta badute. 24, 23 eta 14. Hala, nekian ikusten duze horiek beraz. Pilotaren aktualitatea aipatu dugu Euskal Herriko finalak, xapelketako finalak zirena bai eguna hemen Iritsarrin, ostean eman ditugun emaitzekin, helduen larun batean lekorren izan dira, eta Garatenean ere xapelketa hasia da, Niguko xapelketa hau eta Super Prestige delakoa. Astelenean izan dira lehen multsoko partidak, eta bihar sikituko dute, nahiz eta ez dazkiten susen emaitzak, san behar ba ni behin gehiago bat bizu? Lehenbiziko partidetan izan dira, eta lehenbiziko partidetan Sanchezek irazidu Franco Ereski Mexikarren kontra, Inar Mundo. Biharren partidetan eta Peio Lanral nausita berroi eta 21 Pierre Etxeberrin kontra. Kusitugu, Sanchez aski irriskiari, saketik eta indarrez Frankoki nausi. Gauza interesanta batzuk eakutsi ditu Mexikarrak bereziki teknikoki, gaida egiteko jokaldi berezi batzuk, ezkerretik ezker, fetiarekin, eskoin biziki untsa botatzen du. Saketipia du, kapazitate teknikoki bereziki baditu kapazitate handiak, fisikoa badu lantzeko, mutiko hasita da. Ez du sakatzen ere sobera mailortako eta beste gauz bat berezia dena Mexikarrentzat da, eta hemengo modalitatean gileko xariaekin nahi diela. Eta han ez dute bate osaik horrekin, eta gainetik, airetik eta sufritza dute, ez dute osaiek, hori sotamanoz usatia dira, eta apuñotik ez balimazira gai jotzeko gure trinket tradizionaletan zailtasuna handia da. Baliatzen izpizka debatearen idikitzeko, nahiz ez duten erantzunik, holako pilotari baten beharra zenez ote hemen gendi, edo ez ginuen deia aski pilotaririk bai berezkoetan, eta hori beti debatea da, lehenago izan dira ere, biztan da kubanua jintzelarik ere dibela zonet urte bazterrak nahasi zituela, eta gisa batez emaiten du pixkat hatz berri bat edo kuriostate bat ere hemengo pilotarientzat, bestalde ere hemengo pilotari bati lekoa kentzen dako. Hori da, pilota nik niz bate kontra, eta alderantzi zer genezake zen eta maila badelaik, atrakzio bat ukaitia eta pilotari on soberakinik ez da. Eta balima dira beste lekuetatik heldu direnak, ez da arrazo bat. Arrazoa da, eneiduriko etapak eta saltatzen dielaik. Ni ganezake behar direla gauzak eta ordrean egin, eta ubeki isoa txemanen nuen ni eta zetako ez eta arrastia mondo barraja batean, eta iraz dezan bere tokia Super Prestigean, simpleki eta kantxan gainean. Hala, debatea behor duzu, gisa batez hasteko gauzona da, eta nahi du pilota bizi dela, eta pilotaren horretan dela. Hala, diren gira beraz finala untarat, anartean urruñarrak pundua egin dute, nahiz eta ostean bizpairu pundu hartu dituzten, eta berriz 10 punduen deskarta bada. Anartean Vicente Lafitek 2 bote sartu ditu, 6etan da, Christophe Zigarroa bakatu 2 botetan, eta emaitza orokorrean, 25 eta 15, beti nekeziak urruñarrentzat hurbiltzeko, bostetara turbildun dira, hainitz indar gutziz behar bada, sobera ez dakit, gero okerranen. Bitanto hon, segidan, eskoin lehenbizikoa eta guai pumpaxareari buruz aidetik egidu Kristofek. Behar dute urbildu baitez bada. 25 dira, nahi baute urbildu eta berdin du, orai dute. Kasu partidaren erdia pasatua da. Eta beratzi pundu hor, antaipo gita da.
Oita mar tanto eta heldu balima dira sobera egeski gorriak zaila ikan eta akazu, sake ona. Zoin untsa ere manduen Bicentek bere esker zora gerriekin. Hortzen Vicente zeintzeko sare hoi. Hor zinez zerten alda gaur aintzinekoetan amateur mailan beden bi esker handienak direla. Tinkatuz Mathieu Lascanok pilota hau ere, Christophe Zigarroak eskeraz. Edera du Christophe Zigarroak. Pilota Mathieu. Aliuntan esker untsa emaiten du, Thierry defentsan eskeraz. Christophe Zigarroa beti esker. Paitxiki da, Thierry defentsan untsa. Eta, ai. Hala, Christophe, untsa Christophe. Naiz eta uste dut deia poto gisa utzia zuen sarearen konduzen eta Gilberrek altxatua zuen bere eskua. Ez da gauza handik aldatzen horrean buru, beti perde izanen da pundu hau. Entxeatzen da Christophe eta joko nahasterat. Ez du amor eman nahi. Christophe Zigarroa botean, trinketaren erdialdetik, erditsutan. Eta tantoat. Zuten altzun behar bat pasatzerat, ez pilota hori Bicentela. Bai, gaxo, motxa zen, txake hori erditsutan. Eta hirugarren pundua egiten dako boteaz sartzen duena Christophe Zigarroak, eta parean Vicente Lafitek 6 sartu ditu mementokotz. Ea markada berean sartzen aldiren eta berdeak. Txake bertxia, ordion, guai, utzi du besteat. Pareta Mathieu. Thierry haintzinatuz, erdian usten. Mathieu Lascanok tinkatzen eskerrago. Mathieu berriz, untsa esker. Berriz mendik ere taula eder bat. Pilotatzara ukanen du Mathieu kor, bainan erde maiten. Kasu pareta Thierry. Arte sarean, Christophe Zigarroa hor da. Mathieu Lascano, altzuen bezala. Vicente Lafitte eskeraz. Moztua zuen eskeraz, eskuineko aderat, baina... Gainbera, lehertzerat. Magarren gainera joan dako. Eta emeki berriz somipundu egiten ari urruinorek. Hemeretzitan dira, 6 punduren deskarta hori no. Hale, horai dute, xanak erraiten zuen bezala, nahi baute gaitzizti beranta, urbiltzeko orain da. Mathieu lentxarea, tuntza Vicente. Artu hartzen zen eta sartzen zen hau. Zaitera hori no, Mathieu rentzat. Kasua hori untzatinkatua zen. Vicente Lafitte, liuntan untsa eskerraz. Ze joa eskerraz hori nore. Luze eta nekeziak eman dituena Mathieu Lascano hori ikusten duzuen bezala zuen irudian. Mathieu ikusten zuen eskuineko baita onkituko zuela pilota horrek. Eta errebotera joan da. Eta denek bateko pilotariak deliberatzen dute beste pilota baten hartzea. Bizi isago behar ba, orain. Partida guntan abiadura gehiago emaiteko. Eta azken 15 punduen ekiteko behar da. Hori da, eta sakia baliatuz, bereziki. Zazpi punduren deskarta, beti 5 eta 10 hartzean dira. Eta abiatuko da botatzerat beraz Vicente Lafitte pilota berri horrekin. Berri xago eta soaze abiadura hondiarekin, bai, eskuineko xoko hontan, baina nuntsara maitean Mathieuak. Lekuan dira, denek bateko pilotariak. Kasu. Eta ez segitzen du botea. Bon. Falta eman zuen, bai, zenta marra unkitu zuen, eta entzun dugu. Guk ere, bai. Guna reino entzun dugu, bai. Espalima zuen, altxatua behar ba, besua espalima zuten denek ikusia. Falta ikusia zuen, Gilbert Dukazuk ere. Bai. Bigi zorrotza du Gilbertek.
Eta denek batekoen alde berriz pundu hau. Hogoita zazpigarrena, hogoita zazpi eta hemeretzi. Vicente Lafit indartsu gibeluntara eta itzulean hartzen Christophe Zigarroa kuntsasko. Ze izan da bien artean hor, kokatia zen Miskat Vicente. Bat bestiari... Ezin izan du defenditu bere lentsaria. Jenatu dira, behatu dut epaileari buruz, behin narrek erdu ez zela deus hor. Eta... hogoi egen pundua egiten dutena, partiaren erdia egin dute... Hogeita zazpi, ez dira, inu egon ere. Sinestan aldute hono, hogeita hamar bat berdin, zendako ez. Eta... apiatzen da botatzera behaz Christophe Zigarroa erditik. Pilota berarekin, pilota bera txiki dute iduriz, Guñarek. Hogoi hogeita zazpi, ez, eta azkenean horzen algira eta astapeneko eta diferentzia hor dela, bakarrik, zenta geroztik lehenbiziko amarkada eta aparte, partida arronta horrekatia da. Hori da, San. Defentsariak, egiz defentsa biziki edera Vicenteen azkeraz. Hor kasik eskuinaz, hor bezin jotzea, le? Christophe, entzak defenditu du. Vicentek nahi zuen behar ba, siloak hausitu. Zeioa, ai. Ontsa asko gozo-gozoa, kerreak izmendik pilota hai. Vicente, defentsan untsa, Christophe. Ezkerraz, aldi bat gehiago erditik jotzen du ezkerraz, bitxikeria da. Ezkerra hundia du, mehale... Irreski hartzen du ezkerraz. Aldiuntan atik, erdian uzten du eskunaz. Jubilu beharko Mathieu Lascano. Airetik Vicente Lafit abiadura emaiteko, eta obligatua da arduan bizala gibelkatzea. Mathieu Lascano, baina amor emaiten du. Urginako pilotariak. Eta gurri izanen da pundu hau beraz. Denek bateko pilotarientzat, hogoita sortzi. Eta hogoi. Lanak dituzte, batairatzen dute punduetan, baina maleruski. Ez dute gainitzen ahal eta abantzu hoi ez dute guti tipitzen dute. Guti hurbiltzen dira. Pundu batzu egiten dituzte, batairatzen dute, baina neskarta ez da oinu tipitzen. Vicente berkatu, Vicente Lafit hartzen behar den denbora botatzeko beti. Ikunetik botatzen, lore, gibeluntarat, itzulian untsabiltzen Christophe Zigarroak. Zertzen, ez dira onki. Iduri zuen kasik. Zirriak atenik ere galdegin du, alako... Ez, eta jokolariak ere zute fitxik erten. Iduri alako geldi aldi bat banduela pilotaria. Pilotarien reakzionen araberan zaiti duitzen onkitia dira. Rubiltzen Mathieu Lascano, emazien denbora hartzeko pumpetik behar bada. Txiri ezkerraz. Eta hola pulita emaiten duen... Kasupik! Ez, eratu dako errebot. Bere, ezkerreko pareta honki du. Arrizmendik, luze. Ez duzte sobra untsa elgar entzun, bai, binako pilotariek. Arrizmendiari bere lanean beti. Ai.
Mathieu ikusten dugu biskatak itia behar ba. Sufritzen ari, gai da sufritzeko. Eak utzi du biziki untsa final erditan hori. Kusi gintuen eta Urruñarrak partida estepenian bereziki biskat dominatiak bezala, Sagataren kontra, eta kausizu zuten eta itzultzia partida hori. Gogorra izan ez, eta Mathieu bereziki, gaina hartuz eta partida ondarean. Gaitzeko impresionea intzaukun eta Mathieu geun hortan. Aldeuntan, menperatzen dute gorriek, kasik 10 punduren diferentzia, 30 hurbiltzen ari dira denek bateko pilotariak. Eta eta Xake erresa usten du, akidura biskatu. Berri bat beraz, Vicente Lafitentzat, 7. Eta emaitzaren aldetik, gauzak mintzen ari dira denek bateko Urruñako pilotarientzat, 10 punduen deskarta. 10 bukuratzeko partida hau eta beste 10 pundu nahi badute berdin du. Jokoak idekia dira, baina negieran boltsa denek batekoen aldi da, mementuan untsa atxikitzen dute partida hau. Eta beharko dute maila goratu, Urruñarrek nahi behituzte arren goratu eta berriz hauen pundurat egin. Untsa ikartzen, pilotua ederra Kristofentzat. Untsa, errada botatu du Vicenten esur gaintzinean. Efektuarekin pilota lehertu da ezkerreko paleta honen kontra. Hien artean untsasko eman duena Christophe Zigorra pilota hau. Eta 21 pundua beraz. 21 eta beti 30 beraz denek bateko pilotea alientzat. Thierry Arizmendirekin prest boteari refera emaiteko. Xake hona. Doietak ez da sartu eta Thierry ekarri. Bizi da pilota. Pilota edera Mathieurentzat agotzen, jo handi bat. Aldiuntan, untsaka usitu du, Mathiak. Zitutenak hola, untsaka usitu bine hor. Christophe Zigarroa, ezkerreat. Laburra ere, Mathieu. Laburrago hori da Mathieu eta aldiuntan hasteko behuntza zerbitzatu dako puntua egin baitu. Eta kasik sartia zin xarean. Akidura behar pixkat Mathieu Lasconoren aldetik. Pilotaria horra da, gaztea izanik, gogorra da. Eak utzi du neguntan, badakila sufritzen. Pausaldi bat hartu dute, behar denek bateko pilotariek. Ez dakit. 10 pundu gelitzen azkote pilota partida hunen joiteko, lehen txaria hunen joiteko. Gaimiken ikusten duzu hori. Eta Kristofek eta Xake horrekin ekartzen alduen bere ekipa. Akidura hor da, bestentzat ere, aipatzen da gaztean, bestendako ere. Christophe Zigarroa parean zinutena. Ostean aipatzen ginen superpresiz delakoa, beraz, xenek eman dauzkitzu jonen asteleneko partidak, bihar ere jakintzazue beste 2 partida izanen direla, berezkoekin biztan dena. Eta ipatu dugun bezala, amaturretan ere, heduen haste buruko ditugu beraz finalak, bai B mailan artekoetan eta gaztetan, eta bai laugarren eta 3. mailakoak. Eta horiek denak beraz lekorren izanen dira helduenen larun bat arratsaldean, arratsaldeko 2 horretari goiti. Hala pilotako aktualitatean zat, Frantziako xapelketa ere biztan dena segitzen dena, kanporatuak izan diren ekipentzat lehen eskualeriko xapelketan. Eta beraz, urtahilortan ere segituko dute, beraz segituko du xapelketa honek bururaino.
Hala, jingiten beraz Eskualerriko xapelketa juntarat, daen mailean, eta utzen bali maztirezte guri, jakintzazue, denek bateko pilotariak aintzinan ditugula finala juntan, eta menperatzen dutela partida hau. Azken hamarkanan sartu dira, irabazten baitute 30 eta 22. Denek bateko pilotariak, Vicente Lafit eta Thierry Arizmendi beraz. Txau, Mathieu. Thierry, kasu. Erdi trabatia malere karri. Ea Mathieu pilota erra, taularat badoa, atx. Eta pilota erra Thierry dentzat. Erdi datu erriz. Mathieu gogor berriz, Hau txarra du, baina untsa erakortu du. Akitu da, baina ere maiten du, Mathieu gogor, tanto hontan. Erriz pumperatzia bezala. Untsa! Pumpasare, Vicente Lafitek utzi du pilota hau pasatzerat. Eta bai, eta Mathieuek postura egokia ikin, eran nahi dut espaldan gainetik, pumpasareat iurri du pilota hori. 23 eta 30, ez da hono galdua pantziaik ere Urruñako dientzat. Eta Urruñako pilotariak ziten aldira hori partida guntarat. Bai, usten dugu, borrokatzen ez dira galtzaleari. Bai, izanik Christophe Zigarroa edo Mathieu Lasconan biak pilotari borrokolaria dira. Ez duten asikulan amore maiten. Biatura ebikian ikusi duzu beraz Mathieu Lascano. Ere, bere burua botaztu zuena eskuineko alderat. Gira hori zuzenean, hasten ikusten duzu, biatzen zela botatzerat Vicente Lafit, baina aldiuntan Urruñarrek hartuko dute botea Christophe Zigarroarekin. Artean pausaldi bat hartu dute, pausaldi ez ofiziala. Naiz eta izerdia izan den, beraz Gilbert Dikazu epailea izan da horren xukatzen. Hala, eta orain pilotariak prest dira, beraz zuzenerat jinen gira, eta Christophe Zigarroarekin beraz botatzerat, eta nuen bezala. Eta sake bat. Kartzeko gizan zen hori. Laugarren sakia Christophe Zigarroak, Vicente Lafitek 7 sartu ditu, eta emaitzaren aldetik ere, hortan dira, berriz horbitzen dira 5 puntuetarat. Ostean ez dute tipitu deskarta hori, bakarrik 5 puntuetan egon dira. Aldiuntan ikusiko 24 eta 30. Behar da ikusi, fizikoki ere nor diren eta freskoenak. Iduri zuen ostion Mathieu pasaitxar bat eukandu eta berriz pumperatzea iduri du. Untsa Mathieu, xantza pixkat, untsa joa zen, ezkerrek aldeat. Gaztetasunaren salutasuna behar bada, hasteko jontu bat egiten du eta bostantu segitan sartu dituzte. Uste legeten nuen 30 eta 20 zirela. Eta hor, bostantu segitan sartu dituzte, jana edu, bostetan direla bakarrik Urruñarrak, kasu ez da fini partida hau. Salutasuna erten zinuen Mathieuren zan, nortasunare egan ezakenik. Din hortan, hola, ez hori morre maitia kontekstu, bala, biztan da, laudatzen delaik norbait, beti kontraiteko. Ez du deuskentzen Mathieuren talenduari, eta gauza batxua erakutsiko ditu, nahiz eta denek batiko pilotariak behar beste pilota bat sekatzen duten, ez dakita salusago bat sekatzen duten ez dute. Bai, pentsatzen dute, zentan, asken bola dauntan, ez du sobera egikusitaik eta Vicentek saken aldetik. Nahi lukete, bizton dena 5 puntu hartu dituzte, beraz nahi lukete partida hau ito, eta entzinera joan sobera landira astentu gabe beren gibelean. Beraz, hartzen dute behar den denbora, bai Thierry, bai Vicentek pilotaren hautatzeko. 30 eta 25 beraz. Denek bateko pilotariak aintzinean. Eta ez hain Urruñarrak hor gibilean beti.
Abiatuko da botatzera, beraz, Bixente Lafit, ezkerreko aldetik beti, murutik, Gileko xarean sartu da. eta sartu da. Sartu da, 8. botean. Gaizki juliatu du, Mathieu, uste zuen eta pareta joan zela pilota hori. Pompa xare joan da. Abiadura enekian. Eta guai, zuzenean duzu beraz Bixente Lafitzunen entzinean abiatuko dira botatzerat, jogoita 12. aldikotz. 8 puntu no, xapen uren ageiteko. Aliuntan ere mandu Matiokatik. Bizkontza. Ai. Tigiri eskapatu dako ezkerra zartu du pilota bai, eta gaineko alderat joan dako magaren gaineko alderat. Ez zuen intzailak, sobera agotu du pilota hori. Eta Christophe Zigarroa bere ala joan da epaileari buruz beste pilotaren txeka. Ustiko pilota hartuko dute berriz Urruñako pilotariek. 26 eta 32 bete 6 punturen deskarta. Oai dute indarra egin behar, beste indar bat oino gehiago urbiltzeko. Defentsa ona, Bixente Lafitena entzin hortan. Aldiuntan beretako izan da iraino, untsasko lotuz ezker, eta Thierry Arizmendik tinkatzen du ere. Bixente Lafitek airetik emaiten abiadura bat, iska bat. Pompa xarek, asuus. Untsasko tinkatzen Mathieu Lascanok ere. Untsaire kortu zuen Thierry Arizmendik pilota hoi. Tanto kakola. Beharrik efetua eman azakon Christophe Zigarroak pilota hori, eta joan da eskuineko pareta hori buruz, bilinezko pareta hori buruz. Hori da, dejada otazu zuen eta efetuarekin eta Frango Arro hatoeatu zaio eta Christophe ime alere eskuineko paretari sartu da berriz. Berriz 5 punturen deskarta. 27 eta 32. Pausaino bat, oino, denek gogotik hartuko dutena. Epaldea dinen dagoenen sukatzerat. Parada, beraz, atxarren hartzeko lau pilotarientzat eta bereziki Urruñarentzat. 5 puntu dituzte bakarrik bien artean. Dendea ere, bestan dena, denek bateko andana bat, alainan hauzu gisa dinak, armandaitzetik, mehainetik eta horreinitik, eleta eta horreini. Gilbert Dukazuk ere egindu bela lana. Abiatuko da behaz botatzera, eta 5 punturen deskarta eta Christophe Zigarroa botean. Eskuinerat, espaldiko partez. Lascano aspirat, defentsan Bixente. Berriz jo ona, espaldan gainetik hor bizik untsa jotzen du eta Mathieu. Taula luze bat untsa, Thierry defentsan ezkerraz, Mathieu zer eginen du txasko artesare. Hortzen defenditzeko Thierry Oino. Thierry Oino segitzen untsa pilota hoi azpiantzena. Hola, ez dako sartu. Indarrak egin behar egibera dietiko pilota honen txeka, Mathieu Lascano. Ezkerraz Christophe Zigarroa, airetik defentsan beti. Ederradu Mathieu Lascano, ongoa pala harimada ere. Berriz beretako da. Azpitik aldiuntan. Horrik ere, ez dute baita ezpada besteak baliatzen pilota hoi. Thierry Arizmendi aldiuntan bazterretik, taula luze bat, eta Mathieu Lascano. Pilota zaila. Kasu, labur da, behinan naheltzen da alere.
Mathieu Lazkano pixkat akitua eta Christophe Zigarroak segitzen du, ginda bere laguntzerat, baina aldi bat berriz gorriek egiten dute pundua. Eta bai, ginda ateatu da, eta lagunan launtziat eta Christophe eta Maloroski ziglu hautzi du ezkerrek aldean, eta Bixentek Pumpasariari buruz tantoa egin du. Aintzinek alde hortan. Eta berriz botea hartzen gorriek, denek bateko pilotariek, 23 eta 27. Bost punduetat... Bost, 6 pundu, ez dute gehiago bildu. Ez dute ziloi, ez dute gehiago betetzen ahal. Hala, hor da, oin hori eganen dugu, astapeneko antailua hor da. Eta horren zin zuzendu zaizana dira guai arte, urguinakak. Opa! Hai. Guti egaski, zerraitu du epaileak, bai... Elgar trabatu dira, berriz, ez da berriz garbia. Ados dira, lau pilotariak ere, normalen bezala, ez teketa biadura emiken ikusiko dugunez, baina hala... Bai, errespetu oso zai dira lau pilotariak, ez da... Pilotaren bira joiten zen, Thierry Arizmendi eta trabatoa izan da, Christophe Zigarroak egindako hala. Zintziauken ikusi dugu bakarrik. Eta berriz emanen du bote hau, berriz joka dezaten, pundu hau beraz. Eta berriz abiatuko da botatzerat, Vicente Lafitte. Hileko xareat. Sobera, uste du gehiago zela. Binen hartu behar zen joaika, dilbatu behar du. Eta behatzigarren pundua egiten duena botez Vicente Lafittek. Eta modua xarreko xake hori, Gileko xareat partida bukaeran beti giniten du. Akiduran gainean, eskiare demendrena ontia da. Hala, biadura emiken ikusten duzue, eta hor, aigitek lotu da, binan, ezin du ere man Mathieu Lazkanok. Ez zuen tokia hundik ere... Kokatua zen maigiretan. Hoita hamalau, sei pundu egiteko oino. Denek bateko ekipak, nahi bali badu xapel hau ere man. Ahmaen daitzeko eskualde hortarat. Luze oino. Pareta. Ez da usu gertatzen, falter di hori da esan. Hori da. Jan nahi du, piluta pumpatu dela majaren aintzineko aldean. Eta lehenago, faltako nazen momentu batez hori, ez? Falta zen ez hain aspaldi arte, Ez dena zuzen, mistan dena, zenta jango erreski maga pasatu du. Eta beraz, azken urte hauetan aldatua izan da, eta falter dira bakarrik. Eta berriz hori abiatuko da botatzerat Vicente Lafitte. Ogoita hamalau eta ogoita hamazazpitan gira beti. Sake berbera, Gileko xareat, guai. Untsa Mathieu. Vicente Lafitte untsa, ezkerraz, urrun. Mathieu Lazkanori. Mathieu rentzat izanen da hau ere, tinkatzen. Thierry kuntsa segitzen, ezker xuxen. Thierry edera du. Abiadura emaiten Vicente Lafittek, oino beretako izanen da airetik aldiuntan, gainetik. Thierry Arizmendi, taula bat. Txatik gantzen du Mathieu Lazkano, ez da gaiten geizki ari dela, binan... Zuz txipi batzuk inditu, eta bestena zorokorki partida hona iten du, badia uz batzuk entzeko. Gero alere ikusten du bere gai handia. Horre... Eta borrokatuz beste tantoa lortzen du, Mathieu. Behizitu du horre horre ginezake. Joan da bila, pilata zaila zuen, bere buria botatu du. Eta Vicentek, ezkerraz, agarro balimadare, behutsin du pilota. Gauzak berotzen, ez dakitxo beraik zigartatzen den, emaitzaren aldetik trompatu denez, hori da, pentsatzen alda urruinak batzuk ez ziren, oartu dira aski fite, trompatia ziela markagailuan. Hola, giroa berotzeko. Eta emaitza zuzena izanen da hogoita 8 urruinarentzat, eta hogoita 14 denek bateko pilotarientzat.
Christophe Zigarroa, abiatzen botatzerat berriz. Ona, erreski ikartzen Bicentek, pilota eskimotza. Untsa Bicente defentsa. Ez dut salatuko nortzen kondagailuaren gibilean, nahiz eta baduten idea txipi bat, baina ez dugu salatuko, Bon, Gilbert hortzen, Bai. zuzentzeko. Gilbert eta beste batzuk. Airetik. Sendoa, sartzen airetik, sotamanoz. Zuna izina, baina erakusten du bai duena nahikeria. Ez zuen urgunea. Zinez. Mathieu Lazkanoak pilota bai. Untsa moztu, defentsa ona. Borrokatzen dira. Urgunarrak. Christophe Zigarroa haino, defentsan Vicente Lafita, Mathieu Lazkanoak ahaltuen guziak emaiten. Eta txirrik ere maiten. Parada, jenden dako ere berotzea. Itzaio sartu, Mathieu Dizepena beraren zat. Sekundo ikusten duguna. Gaitziko pondia. Bazterrak piskat berotzeko. Joa pilota edera, Vicente. Ze joa. Thierry, Lurian Malimada ere, gogotsu eta... Sufritu dute tanto hortan, defentsa ondia eakutsi dute. Erreusita pixkat ere ukan dute. Bizpairu pilota sartzekotan zirenak ateatu dira urruinaren zata. Eta azkenean denek batekoek lortu dute, tanto horren egitea. Jendeak ere berotu dira, puntu untan ez entzun ditugu Iukak eta Txaloak eta denak. Paser egiten du, bi pilotariak ere lauen gain lugean finitu dute. Tanto importanta zen hori. Eta aldigentan ere denek bateko lortu dute. Marka bat da hori izan. Hori da, tanto horrak inbiak dira, irazeko. Eta hori alazen zinez. Erreusita pixkat ere behar da. Urruñarrek ez dute ukan, oraingoan. Batzen duen, defentzen ginuen jendeak berotzen ari zirela, behar da, ezan ere isarriko trinketuntan, trinket bakarretarik dela, hasteko nun baden berogailua. Naiz ez da, ez duena hainbeste berotzen, gozatzen du alere, eta behar da, azpimarratu, ez dut ezagutzen beste trinketik baden berogailuekin, hola, publikoaren zat. Gero ez da ertenal eta erritzekotan direla. Epeltzeko janik, apeltzeko, asosiuntan, ez da gizkila. Epelana ere ez dakit, urrundu nik uste. Gau zeurik. Abiatu gara emikan txik egiten duzu, beraz, azken pundu hauetarik, esprimata azkena ere. Eta emaitzan janen dugu denek batekoak, ari dira emeki beren lanean beti bergoitara turbiltzen. Aldi honetan 25 bostetan dira. Eta 28 urruñakoak. Kantxa berriz trenpoan da, untsa sukatu du, sukarazi du Gilbert Dukazu eta abiatuko da berriz botatzerat. Vicente Lafite beraz. Sakatzen duen gileko xarat, oino. Rebota. Lucia. Eta erratxek entzatakotzen. Untsa Mathieu. Pilota edera, Thierry Arizmendik zerriketen du, azpitigoiti artesare, baina ez taularen gaina jonen da. Thierry berez gibilerat. Christophe Zigarroa lotzen ezkerra txikitzeko. Zigarroa alduntan Christophe ezkerraz. Eta Mathieu kitzikatzen aintzina hau, baina Vicente hor da defentsan. Mathieu Lazkano artesare utxasko. Jona, sartzen den. Eta sartu bako. Bai. Mathieu Lazkano, ez duan borre maiten, atxikitzen du konfientzia. Eta sinesten dute hoino. Urruñarrek zerbait egiten aldutela, sinetan dira. Aipatzen ginuen bosteko marka hoi ez dutela gainitzen ahal, ikusiko aldiuntan horakorik egiten duten ez. 29 eta 35, kasu, orain behar dute egin.
Ai, zoin gaizki heldu den sake hori. Labur, Christophe Zigarroa. Bai, pixkat tarrapatan joan da sakatzea eta. Bigarren botea falta egiten duena, bakarrik lau sartu ditu, nik Ai, aniz da. Bixake falta. falta aniz da eta bereziki hori. Mementu txarrean. Ez da sekulan mementu guna, binen hor, mementu txarra da. Bai, denen behar gaute. Eta denek batekoek gogotik hartzen, hau. Eta segitzen berroi Pixkat presaka bezala joan da sakatzea eta hor, Christophe. Vicente Lafitek ez du alakorik egiten, luze oino, Christophe Zigarroa kuntsak bildu. Defentsan da, Mathieu oino aldi bat gehiago, eta Thierryk pilota edera du hor. Artesare emaiteko, bien artean, untsa eman da. Defentsan Mathieu. Alako efetu bat eman azako iduriz, bende ez dako sartu. Biurginarrak hor dira, pilota honen ekartzeko, bakotxak benekoa. Mathieu arrampekin gasik. Nekez mugitzen da. Mathieu surritzen ari. Alako maiku bat egiten du. Thierry, kasu. Mathieu, nekeziak oino, oino. Pilota bizi da. Heltzen da, doiz arte ez dakit. Ebe ala, orain izanen da, morre maiten duen momentoa. Zinez, bai Mathieu bereziki, bai Christophek denak emaiten duzte, benen ez da aski izanen egun. Partida ez da fini, hor. Zinez, Ez kusten da leria. ez da ikusten, nola pumperatzen aldean. Sortzi pundu, aniz da hoa izan, goita mazazpitan dira, bakarrik iru pundu gelitzen dakote, beraz, ez dakita, ez dira bai, betez bada, fresko ino denek batekok, baina ari dira beren erritmoan, untsa txekitzen dute. Eta ez dute landierrik erakusten momentuan, beraz, goxo-goxoa, segitzen dute aintzina beren bidea gorriek. Vicente Lafita, aldi bat gehiago botean, ogoita mazazpigarren alikotz beraz. Christophe Zigarroa kuntsa irakurtua itzulian. Defentsan untsa Vicente Lafit. Kaso, Thierry, untsa eramaiten ezkeraz. Mathieu, oai. Bortxas emaiten du hau ere. Santzenu espitako atera. Eskuin biak. Mathieu alok lortzen da. Ahientan Christophe lortzen da ezkeraz. Mathieu rentzat oinu indarrak egin beharko ditu uneatzeko. Eta aski, ez da aski izanen. Etzenen luko pilota hoi. Eta Christophe Zigarroa galitu du. Ikusten baitzun ez zela luko. Eta goita emezortzetan gira esan. Bai. Hor... Kasik, ina bezala ikusten da. Goita emezortzi eta goita behatzi. Beti bost eta hamaren artean, minan ez dute sekuren gainitu eskarta hoi tapatzea. Hala ere erten alda, partida hona ikusten dugu. Hala, Mathieu Lazkano, bereziki aniza izan dira bere kontra eta erakutsi du gauzak bazazkiela, aniz gauzak bazazkiela egiten, defentsan bereziki... Eta diosamina du, posturak egokiak ditu ere. Aldi bat gehiago bere burua botatzen du. Langilea da, mutikoa, gogorra da. Ikasteko badu, anitz ikasi gale, deia, bere adineko. Eta Thierry Arizmendi bere lanean segitzen aziri zaharra. Hala, ziloak untsa irakurtzen eta behar den lekurat emaiten pilota. Eta Thierryrekin ez da oparitik, Eta txaloak entzuten diztu duzue, beraz azken puntuaren zat. 29 eta 29. Eta denek bateko pilotariak, goiten emeki, beraz, xapelketa unen bila. Paraldeko xapelketaren kondu lehen mailean, beraz. Tetzara hori indartsu botatzen
Christophe Vicente Lafitek barkatu. Untsa pausatzen, baina ez da askizanen hortzen Vicente. Kasu. Untsa Mathieu. Defentsan. Eman duena eskerraz. Zer egiten du? Bizi ez falta. Ez du eskoa altxatu, baina falta errandu pilotariek, ikusi dute. Oita amak bondo, mehixitiatuzte. Oroñarrek. Behar erregulartasun gutixoikina izan dira, dene bateko erkonparatuz. Partida orokorrean behatuz, ukantuzte Oroñarrak pasai biziki honak. Erregulartasunan aldetik behar gehixoino izan dira mementoan zaurik, gero... Baute tinto bat egiteko denek batekoek, eta tantoak ez dute oparirik ukanen, beharko dute egin tanto hori. Azkarki hasiak ziren denek batekoak, hamar eta bi irabazten zuten, eta gure eskarta hori, beti horra, hamar punduetakoak hasik, gero hamar eta hogoi ziren, hamar punduen eskarta, eta hori no, hogeita emeritzi eta hogeita hamar beti eskarta hori hor da. Azkar hori no gibeluntarat, lanak emaiten Mathiuri. Vicente eskuin. Pilota edera txiriren zat. Artesare untsasko. Txirri haino, Artesare, ezkerraz lotu beharko Mathieu. Eskuin, menen ez du. Ezune lortu. Itzigoiti, bilan erdien usten du Txirrik. Taula edera Mathieu, itzulian ateratzen dako Txirriri. Laburradu. Berriz, zapatzen du, nun egiten duen. Untsa Mathieu, pilota zaila ikarri eta untsa ezker. Mathieu rentzat, oino. Drag baditu, untsan emaiten du pilota hoi. Christophe Zigarro rentzat ezkerraz. Mathieu, golotua zen pilota hoi. Aliuntan aire gehiago badu. Thierry Artesare eta beti hor Mathieu defentsan. Hori Thierry. Jaun eta jabe hori no, Thierry Arrizmendik zinketuntan. Eta denik betiko pilotariak beraz nagusitzen. Eta ogoita ama. Partida onbaten, zinez biziki onbaten ondotik. Jendeak kontent ikusten da hemen. Egia ekten zinuen hau entxetan. Antail bat hartu dute eta astapenetik eta denek batekoek eta buraino eta horrekena izan dira. Borrokatu dira Oroñarrak, ezin izan dute lortu eta berdintzia partida hori. Eta erten alda eta oberenak irazi dira erregularena partida hontan irazi do. Lau pilotariak elgarre eskertzen, biztan dena elgarre ezagutzen dutena denek ere. Eta instantzean haukan dute beren txaria, Mathieu Lazkano. Ostean erraiten zuen erreportaian ikusti duguna bi partiden artean, zinez bonus bat izanen zela partida hunen irabaztea. Baina denek batekoak ez dira hortan sartu partida hontan. Eta beraz ez da bonusik izanen Euskal Herriko xapelketan hasteko Oroñarrentzat. Ikusiko, somitasteren buruan ukanen dute parada hobikeago egiteko Frantziako xapelketan? Alere Oroñarrak arro izaiten aldira, xapelketa ikarri edera indute. Ekipa biziki untsa eta horrekatia, ofizio handiko pilotari bat, ere maile bat aintzinean, Christophe Zigarro eta giberetik gaitasun handiko gazte bat. Kusi du temperamenduan, anizekina izan da, gaur ere ateatzen da dena emanik Mathieu, arrampekin borrokatuz, ez balimada inerreski asire,
denak eman ditu eta hola galtzen delaik, ez da alge egizaitek. Arro izaiten aldira eniduriko eskurik. Bai, arrazoin duzu, arro izaiten aldira. Hala emaitzen aldetik, biztan da, sentsu bereat izan dela, zenta buru aintzinan joan dira denek batekoak. Baina partidan hale ere, jokoa izan da, partida gustagarri bat izan da, placer bat izan da guretako hale ere, nahiz eta lehena biziki fite joan den, fite horretaraziko dugu, beraz. Artekoetan ikusi dugula lehen partidan, beraz, Zahar segiko pilotariak Matien Etxeberri eta Jokin Videogen Alfaro, Frango Erreski nagusitzen berrogoi eta hamairu irisarriko Eneko Etxeberz eta Xanbidaren kontra. Eta horai berean, beraz, xapeldun atera direla denek bateko pilotariak, Vicente Lafitte eta Thierry Arizmendi, eta parrean zituzten Christophe Zigarroa eta Mathieu Lascano. Hala, pilotariak joan dira sarien bila, uste dut ez dira gutara torbiluko, beraz, gu hain hortan geldituko gira, nik janen dautzut bestaldi bat arte, aurtengoa fini baita kanalguden pilotarena, baina espero dugu laster helun urtean 2025 urte hortan berriz juntatuko gira elgarrekin. Utziko zaitu ez, mil esker handi bat gurekin egonik. Bai, mil esker behinat, memento goxo bat pastu du, egun biziki edera goizetik mundu bat bildu da isarin. Kusi dugu denetaik, gaztetan partidak behar ezain honak eta helduetzat eta izanik behar mailan edo lehen mailan gaitzeko partidak ikusitugu, beraz pentsatzen dut eta jendea konten dela eta egun eder bat, hemen, pilotaren zat. Hala, gu hasteko hala gira. Hala, ikusten duzu, beraz gure itzuli horrietan jendeak lekutu dira eta gauza eta lekuak justu. Beraz, guk ere lekuk gira hemendik. Mil esker hain izdeneri, izan entza eta bestaldi bat arte.